Hasi egingo gara, iruditzen baldin bazaizue. Agintariok, Markel Olano, Gipuzkoako aldun nagusi jauna, Aintzane Oiarbide, Gipuzkoako bide azpiegituren diputatu anderea, gainerako ponenteok, Ines Ayala Sender, Europar Batasuneko batzorrekide anderea, Silvia Perez, Gipuzkoako errepideen zuzendari nagusia, gurekin telematikoki bat egingo duen, laster ikusiko dugu, Izaskun Bilbao eurodiputatu anderea ere gurekin hemen izango da. Rafael Ruiz, Arupeko zuzendari asoziatua, Mikel Garikoitz Zamailoa, Ibileko teknologia proiektuen arduradun nagusia. Jaun Andreok, guztioi, kaixo eta ongi etorri gaurko ekitaldi honetara. First of all, I would like to thank you for coming to this workshop here to Astigarraga Oiartzun Secure and Safe Parking Area, which is located in the vast territory of Gipuzkoa, as well as all of you. Gipuzkoako lurraldean dagoena, eta kaixo jarraitzen gaituzten guztioi. Ekitaldi honetara. Esaten genuen, gaurkoa egun berezia, egun seinalatua dela, Euskal Herriko eta oro har esango genuke, Europako garraio eta azpiegitura sare guztiarentzat, izan ere, gaurko egun honetan, hemen, Gipuzkoako Astigarraga eta Oiartzun garraio zentru integralaren aurkezpen, gizarte aurkezpena egingo dugulako alde batetik, eta horrekin batera, gaurko ekitaldiaren bigarren atalean, oso mai inguru interesgarria ere izango dugulako. Bertan, parkin, aparkaleku, seguru eta babestuen inguruan adituak, punta-puntakoak diren 4 pertsonaren ekarpenak jasotzeko aukera izango dugu, azpiegitura hauek gizarteari damaioten balio erantziaz, hor ikusten duzuen bezalaxe, gaia hori izango da, bigarren atal horretan landuko dugun gaia. Eta besterik gabe, iruditzen baldin bazaizue, hasi egingo gara, atariko hauekin esan, noski, guztio dakigun bezalaxe, Gipuzkoa, Europar kontinentearen eta Iberia penintsularen artean kokaturik dagoen lurraldea da, gune estrategikoan dago kokatuta, y es precisamente en este entorno en el que se sitúa. Eta leku honetan kokatzen da garraio zentro hau, Oiartzunen Astigarragan. Zentro honetan, ondo dakizuen bezala, Gipuzkoako Foru Aldundiak sustatzen du, bere sozietate publikoaren bitartez eta gaina helburu oso argia du. Hau da, ekarpen bat egitea, hobetu ahal izateko sareak eta garraio azpiegiturak eta ardatz Atlantikoan. Eta horretarako badu azpiegitura berezi eta punta-puntako batzuk ditu. Eta ondo dakizuen bezala alde batetik elementu berezgarri gisa du segurtasuna eta bezalde batetik konektibitatea Europako garraio sistema adimenduenekin, ibilgailu astun horiekin bat egiten dutenak eta sare nagusiko korredorea ibiltzen duena Europan barrena. Horre guztia kokatzen gaitu posizio aurreratuenetan, abanguardian, mugikortasun berrian. Ikusiko eta entzungo duguna, eta proiektuari dagokionez, this project optimizes and safeguards. Honek optimizatu egiten ditu eta babestu egiten du euskal azpiegitura, bide azpiegitura, eta bermatu egiten du ere trafikoaren garraio iraunkorra fluxuak babesteko. Hemen ekitaldi honetan aurkezten ari garen azpiegitura honek Europako punta-puntako eskakizunei erantzuten die, eta hain justu ere horrexegatik, por eso mismo, este centro. Eta horregatik, zentro honek jadanik badu O-level ziurtagiria. Esan dizugun moduan, 2 ataletan banatuta izango da, lehendabizi, instituzioen eta ponenteen hitzaldiak entzungo ditugu, bigarren atal horretan mahai ingurua izango da gaurko eduki nagusia, eta hasi egingo gara lehendabiziko
hitzaldiarekin. Eta hasi ere, Gipuzkoako aldun nagusia den Markel Olano jaunaren hitzaldiarekin hasiko gara. Beraz, Olano jauna, nahi duzunean zurea da hitza. Egun guztioi eta eskerrik asko, jardunaldi honetara etorri zareten guztioi. Eta, nire hitzak izango dira laburrak eta izango dira batipat eskertza hitzak, eskerrak emateko. Nola nahi ere, barkatuko jazue, baina aipamen bat egin ganireke nagusiki une honetan bizi ditugun une larri hauei, eta nagusiki Ukrainiako herria bizidan kinka larri horren inguruan. Nire lehen hitzak horri buruz izango lirateke, salatzeko Errusiak Errusia burutzen ari den inbasioa eta nire basarka bidaltzeko baita ere Ukrainiako herriari. Eta dakizuen bezala, inbasio horrek besteak beste baita ere Europa bera jartzen du kinka larrian, ez? Eta gaurko gure azpiegitura honek, ez? Garraio integralerako, ez? Azpiegitura honek, zentro integral horrek, badauka baita ere Europar ikuspegia, ez? Nik uste eta aurkeztea berak esaten zuen bezala, korridore atlantikoan, guk ekarpen bat egiten dugu, Europar barneko konexioek hobekuntza importante bat izan dezaten, errepide ikuspegitik, eta nik uste dut gure bokazio europeista azpimarratu nahi nuke baita ere, Europa une honetan oso une larrian dagoelarik. Nik esan baita ere, eskertzaren ikuspegitik, eskerrak eman nahi dizkietela zentru hau, bai Oiartzun, bai Astigarragan, burutu eta burutzeko protagonismoa eta partea izan duten persona guztiei. Biztan da hemen dago diputadua aintzane, berak ordezkatzen ditu guztiak, baina nik uste dut jende talde zabal bat egondala hemen lanean eta guztiei eskerrenak ematen dizkidala ingo zalantzari gabe. Baina gero baita ere, Europar Batasunaren ikuspegitik ez dugu ahaztu behar, Europar Batasunak ekarpen importante egin diola finanziazioari, zentro honen finanziazioari, eta beraz Zinea izeneko entitateari edo nire eskerrona ekarpen hori induelako, 2,7 milioiko ekarpena egingo dio, eta egin dio, eta beraz guretzako hori ez bakarrik kuantitatiboki, kualitatiboki ere oso importantea da, eta Europatik etorri zaizkigun baita ere, personei nire eskerronak, ez? Alde batetik, ponente izango den gaurko jardunaldian egongo den Inez Ayala Senderri nire ongi etorria eta eskerrona, hemen izateagatik, eta, azkenean, hemen ditugu baita ere beste ordezkari batzuk Europar ikuspegitik eta guztientzako nire ongi etorria. Nik esan bakarrik, garraio integraleako, zentru honek, badaukala baita ere emandako hitzaren betetze bat. Hemen hitza eman genuen hau egingo genuela, eta zorionez hemen daukagu ja martxan, eta urte luzetako lan baten fruitu dago. Eta nik uste dut hori azpimarratzea importantea dela. Esan puntu honetan, errepideko puntu honetan, 8.000 eta 100 kamioi pasatzen direla. Beraz, oso puntu berezia dugu, garraio asko bere baitan hartzen duena, eta beraz, zerbitzua, potentzialki bintzet oso esparru zabal bati eskaini diezaiokena. Eta horregatik, guk ekarpenekin zerbitzu importante ematen dugu jende askori eta garraioari asko eta askori. Eta gu nahi duguna da azkenean gure errepideak konexio bide izatea modu aurreratuan, modu digitalizatuan, gero jardunaldian ikusiko dugun bezala, eta baita ere modu sosteniblean. Nik uste dut sostenibilidadearen konzeptu hori errepideen arlo horretan implantatzea funtsezkoa izango dela hurrengo urteetan, eta arlo horretan, ni daukadan pertzepzioa da Gipuzkoako lurraldean aitzindari gerela, punta-puntan gaduela, eta hor, dauzkagun proiektu diferenten eskutik, aurrera pauso importantek egiten ari direla. Garai zailak dira, baina aurrerapenak ere martxan dijoazte, nik azpimarratuko nuke, arlo horretan gu daukagula Gipuzkoa Living Lab izeneko digitalizazio eta mugikortasun berriko proiektu bat, eta horrek markatzen duela neurri handi batean aitzindaritza Gipuzkoarena mugikortasun berri horretan, ez? Eta nik esango nuke Gipuzkoa Living Laben bide horretan kokatzen dela baita ere zentru hau, eta zentru honek badauzkala azkeneko berrikuntzak justu
gure lurralde honek egin behar dituen esfortzuak eta egin behar dituen aurrera pausoak behar dan bezala oinarritzeko. Hemen azpiegitura jartzen ditugu martxan, hardware antzeko bat daukagu, baina softwareak ere gainean beharko du nolabait esateko ikuspegi integral hori lantzeko. Beraz, parte hartu duzun guztioi eskerrik asko, Europar ordezkariei nire esker ona baita ere, eta gaurko jardunaldia guztiontzako onuragarria izan dadila. Eskerrik asko guztioi. Eskerrik asko, Aldun Nagusi jauna. Gaurko ekitaldionen bigarren ponenteari eman behar dugu bide orain. Pasamos a la segunda intervención, en este caso de... Kasu honetan, Aintzano Jarbide, lehen esan dugun bezala, bidea azpiegituren diputatu Anderea da Gipuzkoako Foru Aldundian. Beraz, Jarbide Andrea, nahi duzunean hitza duzu. Egunon guztioi eta mila esker honea aterrezeaten danoi. Diputatu nagusiak aipatu ditu hitz garrantzitsuenak, baina Gipuzkoako bide azpiegitura diputatu bezala, esan niretzat egun hau oso egun pozgarria dela, Atlantiar ardatzeko gaitasun handiko errepidetan guretzat oso garrantzitsua den azpiegitura hau gauzatu izanagatik. Gipuzkoa es un territorio... Gipuzkoa lurralde historiko bada, Euskal Autonomia Erkidegoko kide dena, txikiena hain zuzenera, eta baita ere txikiena da Espainiako estatu osoan. Baina gainera lurralde transfronterizua da, mugazara indikoa da Frantziarekin batera. Eta honek berezi egiten gaitu. Arkitektura instituzional berezi bat dugu Europa osoan. Eta gainea desberdina esango nukenik. Eta uste dut hau dela kasu bakarra Europa osoan. Eta horrek esan nahi du gure foru eskumenen artean, Gipuzkoako Foru Aldundiak garenez, eskumen esklusiboa dugula errepide arloan. Hau da, estatu gisa funtzionatzen du. Gipuzkoa bere erantzunkizunetan, hau da, errepidei dagokionez funtzionatzen du estatu gisa. Eta Eusko Jaurlaritzak, ez Eusko Jaurlaritzak eta ez Europar Batasunak, ez dute eskumen esklusiborik lurralde honetan gu geu gara eta horregatik erantzukizun handia dugu. Erantzukizun handia dugu lurralde hau errepide arloan mantentzeko. 3 ardatz transeuropar baititugu hemen dugu Desire Owen Andrea, berak marraztu zituen ardatz transeuroparrak eta berak daki oso ondo Gipuzkoatik pasatzen direla 3 ardatz horiek. Beraz, horrek esan nahi du, Europa osoko garraiolariek Gipuzkoatik pasatu behar dutela Iberiar penintsulara joateko. Hau erantzukizun handia da eta guk aurre egin behar diegu inbertsio guztiei, eta baita ere sortzen diren gastu guztiei gure errepidetan. Eta bakarrik gure zergekin, Gipuzkoarren zergekin edo erabilera ordainketarekin. Eta horregatik gaur aldarrikatu nahi dut erabilera bidezko ordainketa. Gu aitzindariak izan bai gara, estatu osoan gu izan gara bakarrak, Europar transposizioa egin dugunak, badakigu ez dela oso popularra gaur egungo sektorean, baina esan beharra daukat, erabilera bidezko ordainketa horri esker dugula zerbitzu mota hau, eta horrek emaitza onak emango dituela sektorean, eta ondorio etekinak ekarriko dituela. Europar politikek bultzatzen dituzte hain zuzen ere honelako zentro integralak duintzeko zein den garraiolarien ogibidea, eta gainera azpimarratu egingo du gure errepiden segurtasunean. Diputatu nagusiak esan duen bezala, gaur egun momentu berezi bat bizi dugu, ez? Zoritxarrez, gerra bat daukagu Europan, eta Errusia eta Ukrainiaren arteko gatazka hori dela eta
gure bide azpiegiturak, Europako bide azpiegiturak ere eragina izango dute eta izaten ari dira. Gure aldetik, Ukraniatik ateratzen ari diren errefuxiatu guztiei laguntza, aldugun laguntza guztia emango diegu, beraien esku jartzen ditugu baita ere gure azpiegiturak, hau adibidez, Astigarrakoa eta baita ere Oiartzungoa, eta gainera esan nahi dut, badaudela baita ere garraiolariak horretan laguntzen ari direnak. Errefuxiatuak Ukraniatik ateratzen ari direnak. Eta bertan badaukagu horren adibideren bat. Bertan badaukagu enpresa horietako baten adibideren bat. Eskerrik asko lan hori egiten ari zareten guztioi. Eskerrik asko garai zaila hauetan garraiolaritzan aritu behar duzuten hoi, eta eskerrik asko guregana etortzeagatik. Besterik ez. Eskerrik asko, Oiarbide diputatu Anderea. Eta gure gaurko 3. ponentearen txanda izango dugu orain. Se trata de Inés Ayala Sender. Inés Ayala Sender da bera eurodiputatua izan zen 2014-2019 bitartean, eta gaur egun bera da Garraio Transeuroparraren sarearen Rin Danubio pasabidearen koordinatzailea, Europar Batasuneko kontseiluko kide ere bada. Eta berak landuko duen gaia hauxe izango da. Errepide bidezko garraio politikak Europar Batasunean. Como digo, el tema que tratará. Berak landuko duen gaia izango da Europar Batasuneko errepide bidezko garraioaren politikak. Nahi duzunean, zurea da hitza. Sí, buenos días a todas y todos. Bueno, egunon denoi, eskerrik asko gonbidapenagatik, lehenik eta behin bat egiten du noski eraso Rusiarrari egin zaion salaketarekin, eta nire elkartasuna erakutsi nahi diet ere Ukraniako herriari sufritzen ari direnez, beraz Europar Batasunetik eragin handienak egiten ari gara hain zuzen ere, eta gauza guztiz bere ezoikoa denez lan egiten ari gara beraien aldenik. Bizkor esan nahi nuke niretzat gaur hemen egotea bi elementu funtsezko dituela. Erakusteko ezin izan den ere bilbidea errepide bidezko garraioarekin, eta nik Bruselan betidanik babestu izan dudana. Lehenik eta behin Pedrosa jauna hemen dago, berak hitz egin zidan lehen aldiz parkein seguruei buruz. Eta benetan leku egoki bat zela garraiolariek hain zuzen ere atxeden hartzeko, beren egoera hobetzeko, eta baita ere enpresa alderdiari buruz ere hitz egin zidan. Ze hor eta olako lekuetan enpresa garapena eman baiziteken, une horretan erantzun batemateko enpresa zituzten egoerei. Eta bigarrenez ere alderdi sentimentala hemen izaskunez dago aurrez aurre, baina nire lankida izan da Europar Parlamentuan urte askoan, eta berarekin batera egin genuen lehen ordezkaritza biriatun, kamioi hilarak ikusteko muga pasatzeko orduan, ze bizimodu kaskarra zuten garraiolariek. Gaur egun Alfredok planteatu didanean, eta hor zaude, bai, Alfredo beti hain apal, beti atzean, bai, bera ere bada protagonista gaur egun, inaugurazioen protagonista, ze... Hau da egualdea? Hau da iparralde egualdea Astigarragan nun dago? Ez iparraldea dago, beraz, bai, norte. La parte sur, por así decir, del proiektuaren erdigunean gaude. Eta horregatik aurre ikusia zegoen hain zuzen ere, espero dezagun ez direla errepikatuko sarritan, baina espero dezagun ondo negoziatuko dugula. Espero dezagun hemen kamioiek hemen izango dutela beren lekua itxaroteko egoera hobean. Eta mesedez, orain utzi da zuen mesedez ingelesez hitz egiten, ze gaur hemen, eta une oso garrantzitsua da,
gure azken ekitaldia izan baita. Desire milion baitugu, Desire nire kolaboratzaile izan da. Pixkat emozionatuta nago, ze aspaldi ezagutu ginen Zaragozan hain zuzen ere berak gogorarazi zidan. Hau da, Zaragozan ezagutu ginenean komisario Kalas komisarioekin batera, eta bera izan da beti antolatzailea 20 Days inguruan arrakasta handia izan duena. Eta gaitasun handia elkartzeko solaskide nagusiak Europako garraio sektoraren barruan eta negoziazioak lortzeko batzuetan ministro kontseiluan ere lortzen ez direnak eta benetan aurrerapen garrantzitsuak ekarri dituztenak. Desire eta ni, ja jubilatzeko zorian gaude. Eta hain zuzen ere berak antolatzen jarraitu behar duze izango diren urrengo sare transeuroparraren egunak, Lyonen Frantziako presidentetzaren amaieran, lan handia du eskuartean beraz zorionak eman dizkiot, aurten lortu du zerbait ezinezkoa zena. Hau da, bezperetan sinesten ez duena Connecting Europe Express delakoa. Hau da, Europar tren bat lortzeko eta makinak muga bakoitzean aldatu behar direnak, bagoi Suitzar, Frantziar, Italiarrak garriatzeko, Italiarra zen, kafetxearena, hain zuzen ere restaurazioarena, Frantziarra, Alemaniarra, Austriarra, hoiek denek lortu dute. Zati bat Lisboatik atera zen, Lisboa Madriletik, Atenasera iritsi ziren, gero Finlandiara igo ziren, eta Suedian ere ibili ziren, eta haiekin batera iritsi ginen Erromaniaraino, Bulgariaraino. Hau da, bidaia bikaina egin dugu, eta agerian jarri ditugu ze arazo dituen handikan trenak, eta errepidea oraindik ere den alternatiba bakarra, naiz eta hala nahi ez izan, horrela esaten digute trenbideko kideak, baina Desirek izugarrizko lana egin zuen, eta erakutsi zigun hain zuzen ere ze egoera bizi genuen, non oraindik ere asko gelditzen den egiteko sare Europar bat lortzeko garraio arloan. Gaur egun beraz utziko didazue ingelesez hitz egiten, beretza jarriko ditut nire ahotan, batzordearen hitzak beti dira hitz instituzionalak eta horregatik usten baldin baduzue ingelesera aldatuko naiz. Hemen lankideak baitaude beste herrialde batzuetatik datozenak eta beraiek. Beraz, Izaskun, Olano Jaun agurgarria, Izaskun agurgarria, Oiarbide Andrea agurgarria, Jaun Andreak, adiskideak, oso pozik nago ekitaldi honetan parte hartzeaz. Hemen inauguratzen baletugu garraioaren zentro integrala Astigarragan eta Oiartzunen finantzatu egin du Europar batzordeak zati batean eta baita ere Gipuzkoako Foru Aldundiak. Kostu osoa 15.164.366 eurokoa izan da. Eta 2,7 milioi ekarri ditu Europar batzordeak. Gaur egun parkin seguru eta zaindu oso gutxi daude Europan. Azpiegiturak ez dira nahikoak. Eta lankidetza koordinazio gutxio dago. 2019 urtean TG Move-ek esan zuen argi eta garbi azpiegitura hauek falta direla. Eta oraindik ere konpondu egin behar dugula arazo hau segurtatu ahal izateko alik eta parkin seguru gehiago daudela kokapen egokienetan. Beraz, parkin seguruen eskari guztizkoa 400.000 plazatakoa da gauero. Hori da eskari totala Europan. Eta behar ditugu orain 100.000 plaza gehiago. Maila honetara iritsi ahal izateko 100.000 falta zaizkigu beraz. Hau da plaza bakar batzuk baititugu herrialde batzuetan eta plaza gehiago behar ditugu bide sare osoan. Hau da oraindik ere lan asko dugu egiteko. Eta beste emaitza bat eman du egindako azterlanak eta hauxe da. Jarraibide batzuk eman dira
jakiteko nolakoak izan behar duten azpiegitura horiek. Lau segurtasun maila desberdin izan behar dute. Urre mailatik hasi, brontze mailaraino. Eta parkin seguru hauen garapenak gaur egun lehentasun bada Europar Batzordearentzat. Eta hau da, hau guztia ezartzeko erabakia hartu zen Europar Batzordearen barruan duela gutxi. Beraz, hobetu egin behar ditugu baldintzak, ze baldintzatan lan egiten duten garraiolariak eta azpiegitura hoiei esker garraiolariek atseden hartu dezakete eta zerbitzu egokiak izan dezakete. Eta horrekin espero dugu garraio bideko, errepide bideko garraioa seguragoa izango dela eta gainera erosoagoa. Gainera lanean ari gara negozioen baldintzako betzeko. Enpresa burua jakin behar dutelako, beren salgaiak salbu egongo direla garriatzen diren kamioiak geldirik daudenean. Eta batzordeak, Europar Batzordea garatzen ari da estandar berriak, parkin berriak lantzeko eta horrela ikuspegi harmonizatu bat sortzeko aparkamendu gune horiekin. Ondo goaz eta estandar horiek onartu nahi ditugu urte amaiera honetarako. Aldi berean, hainbat parkin finantzatzen ari gara eta hainbat tren erabili ditugu horretarako. Eta 2019ko deialdi horretan 11 proiektu garatu ditugu parkin seguruak eta zaintzapekoak garatzeko Espainian, Hungrian, Italian, Holandan, Errumanian, Eslovenian. Eta hoiek guztiek finantzaketa jasoko dute 56.000 milioi eurora arte. Interesa oso handia da, estatukidek interesa handia daukate proiektu hauetan, eta sare hori garatu nahi dute. 2014 eta 2016 artean, 75 parkin seguru garatu dira. Azpiegitu horiek garatzea ezinbesteko da, lehentasuna da guretzat eta lehentasuna izaten jarraituko du hurrengo legegintzaldian ere. Etorkizuneko deialdiei dagokienez, guztira parkin seguru eta zaintzapeko berriak estaleko dituzte eta egun daudenen eguneratzea hauek ere seguruagoak izan daitezen eta zaintzapean egon daitezen. €215 milioi bideratuko ditugu datozen urteetan proiektu hauetara, parkin berriak sortu eta zarrak eguneratzera. Europar Batzordearentzat funtsezkoa da proiektu hau guztia bide garraio segurua eta babestua bermatzeko. Garrantzitsua da hori guztia baliatzea. Harro egon zaitezkete benetan lortu duzuenaz, eta emaitza guztiak optimizatu eta maksimizatu ditzakezu eta etekina atera, hemen mugan zuen kokapenari ez da mugan zaudetelako eta mugazaraindiko garraioarentzat ardatza oso garrantzitsua zaretelako. 2 euskal udalerri ditugu, Oiartzun eta Astigarraga, biak daude, mugatik oso gertu, Frantziarekiko mugatik oso gertu kokatuta, eta guztira 500 plaza, ibilgailu astunentzako 500 plaza eskainiko dituzte. 2 kokapenak dira funtsezkoak, Frantzia eta Espainia arteko garraio sarerako. Bide horretan guztian, parkin seguruak falta dira, eta bereziki Donostia inguruan. Gainera, gune seguru hoiek ziurtagiria izango dute, babes gold standard edo babes mailarik altuena izango dute.
Europako aparkamentuen erakundeak ematen duena. Hor aintzat hartzen dira ez bakarrik azpiegiturak, baizik eta parkin horiek, aparkaleku horiek konektatuta eta digitalizatuta egotea daudela sare adimendu baten barruan. Beraz, gaur zoriontzeko zuek, zoriontzeko eguna da, eskerrik asko guztioi eta txalo bero bat. Thank you, eskerrik asko. Eskerrik asko. Muchísimas gracias. Eskerrik asko, Ayala Andrea. Zure parte hartzea edo itzaldia amaitu da, baina guetze gauzatxo bat eskatuko dizugu. Hau da, eskatu nahi dizugu berriz ere ona, holtzara igotzea, mesedez. Hau ez zegoen prestatuta. Berak ez daki, harridura aurpegiak dena esaten du. Mesedez, igo ona. Muy bien. Y, bueno, tenemos una pequeña sorpresa. Sorpresa txiki bat daukagu, diputatu nagusi jaunak. Lore sorta hau emango dizu, eta lehen esan diguzu oso egun unkigarria dela zuretzat, bereziki zuen bizitzako desire eta zu bizitzen ari zareten une honegatik, eta hau ez zegoen prestatuta berriz ere esan nahi dut, baina aukera izango duzu zuk zeuk desireri lore sorta hau emateko, beraz, mesedez, igo dadila bera ona ere. Eskerrik asko, desire. Desire, if you want to say something to the public. Zerbait esan nahi badiozu, hemen dagoen jendeari. Egia esan unkituta nago benetan, ez nuen espero alakorik. Nahi dut, jakin dezazuela, nik nire bihotz guztia jartzen dudala, gogo guztia jartzen dudala proiektu honetan. Aspalditik nabil garraioaren sektorean, eta beti izango dut bihotza proiektu honetan jarrita. 2014tik jarri genuen proiektu hau da, Alako parkinak 100 kilometrotik behin edukitzeko proiektua, aspaldidanik dugu eskuartean. Eta ez dakit nola adierazi, sinetxitanago lortuko ditugula gure helburu guztiak ezarretako epeetan, eta lortuko ditugula parkin seguru hauek. Eta arazoren bat baldin baduzue, deitu, mesedez, deitu Inesi ere bai, ze Ines ere babesle amorratua da, sutsua da, eta benetan sinesten du oso garrantzitsuak direla halako parkinak, batez ere gidarientzat, baldintza honetan egin dezaten beraien lana. Thank you very much, Desire. Eskerrik asko, Desire, plazera da zu gaur hemen gurekin izatea. Eta guztio gaude unkituta benetan. Jarrai dezagun, gaurko saioarekin. Artean, baina bai bat egingo duela berak gurekin telematikoki. Hasieran aipatu dugu, lo hemos mencionado, se trata de Izaskun Bilbao eta hitz egiten ari gara, eurodiputatua bera, esan dugu, aurrez dagoela fizikoki hemen gure artean, baina telematikoki konektatuko da pantailaren bitartez. Zertaz hitz egingo du Izaskun Bilbao Andreak? Garraioko politika komunen garrantziaz, hortaz mintzatuko da, eta aurrera bideoa. Nola ez, Gipuzkoako Foru Aldundiari gonbidapen honegatik. Asko sentitzen dut zuekin horrez egotea, baina seguru nago oso interesgarriak izango direla interbentzio guztiak. Buenos días a todos y a todas. Egunon guztioi, sentitzen dut benetan, zuekin horrez izatea, baina seguru nago arrakasta handia izango duela jardunaldi honek. Orain, garraioaren sektorez hitz egin nahi dut, iraultza bizian, iraultza betean sartuta dago sektore hau.
eta eraldaketak bigako ditu. Deskarbonizazio prozesu azkarra eta digitalizazioa. Lehenengoa funtsezko tresna da klima aldaketaren kontra borrokatzeko, bigarrenak mugikortasuna eraldatuko du. Hor transitoan gaude eta sistema integratuta eta adimenduna behar dugu. Oso urte gutxian erabaki ahalko dugu zer eraman nora, ze kosturekin eta nola, eta hori guztia eragiketa bakar batean lortuko du. Horretarako inbertsio potoloak behar dira, baina pertsonak izango dira gakoa, orduan ere. Profesionalek, kargak eta pertsonak garraiatzen jarraituko dute, ahalik eta modu efizienteenean, eta garraiabide bakoitzari etekinik handiena aterata. Eta mugikortasun arazoei ere konponbidea eman da. Baina hor babesa behar da, segurtasuna, prestakuntza eta baldintza onak gure ekonomiaren lehiakortasunerako funtsezkoa den lan hau egiten jarraitzeko. Errepideak malguagoak izango dira, kapilarragoak, eta eraldaketa hori mugimendu globala da, eta Europar Batasunak bultzatu nahi du. Laugarren trenbide sarea, edo paketea, itxaso bidezko garraioa ere hor dago sartuta, baita ere mugikortasun paketea, azken honek errepide bidezko garraiolari izateko baldintza guztiak ezartzen ditu, dumpina saihesteko. Horrela, sektore horren lehiakortasuna hobetzen da. 3 urtez egon gara negoziatzen, eta lortu dugu peaje sisteman lortutako diruak errepideetan inbertitzea behaien baldintzako betzeko. Eta horrela, 2 printzipio beteko ditugu, adibidez, kutsatzen duenak ordain dezala, baina ordaintzen duenak ere, etekin aterako diola, gozatuko duela baldintza honez. Beraz, esan dugun bezala, eraldaketa betean gaude sartuta, eta gure lurraldeak urteak eta urteak hamarkada daramatza aurrera bide horri ekarpena egiten. Gipuzkoako Foru Aldundiak esfortzu iraunkorra egin du azpiegituran inbertitzen, mugikortasun sistema integratu hori lortzeko. Hor daukagu abiadura handiko trena, baina baita ere errepide sarea hobetzeko plan bat ere, ze Europako korridore garrantzitsuenetako bat, lehentasunetako bat dugu hemen. Mantentze lan handiak eskatzen ditu gure azpiegitura eta teknologikoki ere aurrera bide handiak eskatuko ditu, ibilgailuak eta pertsona konektatzeko. Beraz, Europako apustu honen gakoetako bat da Gipuzkoa, ez? Berritzailea da gure lurraldea, nazioartekotua dago eta oso ondo posizionatuta dago garraioaren sektorean, enpresa lider asko ditugu gure jarduera eremuetan. Enpresen ahalegin horren atzean ere erakundeak daude. Baldintza ezin hobeak ditugu berriz ere erreferente izateko hildo horretatik, bereziki aipatu behar dugu Gipuzkoa Living Lab, Europako ekimen askoren erantzuna da, eta hor herrialdez aldatzerakoan interoperabilitatea bermatzea du helburu. Hemen ezartzen ari da, adimen artifizialeko lehen proiektua hementxe Gipuzkoak bere kokapenagatik oso puntu garrantzitsua da konexio intermodalerako, eta eraldaketa honek behar du hori. Erakundeek bikain babestu dute, eta garraioaren sektore guztiak biltzen ditu. Lehentasuna profesionalak dira, garraioaren profesionalak eta erabiltzaileak. Gipuzkoak inbertsio oso potoloak egin ditu errepideak hobetzeko eta mantentzeko, eta teknologietan inbertitzeko ere. Gure errepideak adimendunak izan daitezen, eta oso adimen honekoa da, adibidez profesionalak konektatzea, ez errepideak gehien erabiltzen dituzten profesionalak sartzen dira garraiolariak, ez gidariak, beraien baldintzak hobetu behar dira, prekarietatearekin bukatu behar da, sektorea ezinbesteko da ekonomia funtzionatzen. Bestalde, delinkuntzia antolatuak ere hor babestu egin behar dira horren aurrean. Horregatik da garrantzitsua bide segurtasuna, eta horretarako ari gara borrokatzen Europako Parlamentoan. Profesional horiek ahalik eta baldintza honenetan egin dezaten lan. Astigarraga hortxe sartzen da, eta Gipuzkoaren apustuaren isla da.
Izaskun Bilbao, Anderea, entzun duzue, penaz baino ez du hemen gurekin, gure artean izaterik, baina guk aurrera jarraituko dugu. Continuamos con la... Urrengo itzaldiarekin jarraituko dugu, oraintxe gurekin izango dugu Rafael Ruiz jauna, lehen ere esan dugu. Arupeko zuzendari kidetua da, Arup, enpresa bat da, eta hainbat jarduera egiten ditu, baina horien artean bezeroak laguntzen ditu 3P edo deitzen denaken planifikatzea, produzitzea, eta euskaraz aurra ikustea, gaztelaniaz predecir, ez? Errepide ari gara. Ruiz jauna gure artean daukagu, eta berak gaur hemen landuko duen gaia, hauxe izango da. El tema sobre el que va a girar su ponencia será el siguiente. Estrategia de integración de datos operacionales. Eragiketa datuak azpiegituretan txertatzea, maila anitzeko erabakiak hartzeko. La palabra, señor Ruiz. Vale, José Luis le va a ayudar. Hoy, como Jose Luisek lagundu egingo dio, gaur improvisazioak ere badu bere lekoa, zorioneko improvisazioa, ze horri esker hobetu egingo dugu gaurko ekitaldia. Agintariok, jaun Andreok, Arupentzat plazera da horrelako ekitaldi batean egotea eta halako proiektu interesgarriak inauguratzea. Ibilbide izugarria egin du proiektu honek, planingintzatik ustiaketara arte, gu alderdi teknikoan sartuko gara, ez dugu inora aspertu nahi, baina hitz egingo dugu pixka bat alderdi teknikoaz, eta datu batzuk eskaini nahi ditugu interesgarria iruditzen zaigulako. Eta galdera batekin hasiko gara, zergatik? Datua da, urre berria. Gizakiak beti tradizioz balioa duena bilatu izan du, eta horregatik da gaur egun datua hain garrantzitsua, eta horregatik esaten dugu urre berria dela. Digitalizazio prozesuetarako ezinbestekoa da, eta erabakiak hartzeko ere bai. Ildo horretatik noiz har daitezke erabakiak, plangintzatik hasi, eraikuntzatik pasa, eta ustiatu arte, erabaki informatuak hartu behar dira, ezinbestekoa da. Baina, egiten dugun edozer ekintzaren inguruan daude datuak. Digitalizaz datuen 180 baino gehiago, azken 2 urteetan sortu dira. Baina, sortutako datu guztien 102 baino ezin izaten dugu aztertu. Eta aurrera bidea geometrikoa da. 2022an 44 zetabait inguru datu sortuko dira. Hau pixka bat estu inguruan jartzeko, adibide bat bururatu zaigu. Giga datu unitatea da. Gehien aipatzen dena, bilioi bat giga, en perspektiba. Perspektiban jartzeko zenbat bilioi segundo pasa dira, 0 urtetik, 2022an gaude, zenbat milioi segundu pasa dira. Bilioi bat urte beteko dira, 0 urtetik, 29.500 urte barru. Horrek perspektiba pixka bat ematen digu. Arup enpresa independentea da, lanean daramagu 1946tik zuetako askorekin lanean. Eta ezinbesteko iruditzen zaigu estrategiaren barruan esatea zer egiten dugun guk datuekin. Egun on guztioi, ez dugu gehiegi luzatu nahi alderdi teknikoan, baizik eta estrategikoan. Zergatik handa garrantzitsua datua azpiegitura datua
gaurkoa bezalako azpiegituretan. Garraioa ez da helmuga, bidea da, ez da? Eta salgaiekin gauza bera gertatzen da. Ez bagaude gurutzaldi batean, helmuga, bidaia ez da helmuga beste bada. Gure bizitzan oso garrantzi funtsezko jarduera da. Orduan, datu asko, erakunde askok, pribatuak eta publikoak datua jasotzen dituzte. Eta erabiltzailean eskura jartzen dute, ahalik eta etekinik handiena ateratzeko, bai alderdi pribatutik, bai publikotik. Baina gehienetan, datua hitz egiten dugunean, algoritmoak etortzen zaizkigu burura, ez? Baina funtsezkoa da ulertzea zertarako behar balio duen datuak. Eta datu horren baliokatea ulertzea. Hemen badugu grafiko bat, saiatzeko azaltzen nola funtzionatzen duen datuen zientziak. Datuen zientzia, 3 zientziaren erdigunean dago, konputazio zientziak alde batetik, gaur egun gure konputazio gaitasuna oso handia da, eta datuak segundu frakzio batean sortzen dira, estatistika hor dago, baina guk ulertu nahi dugu zertarako, zergatik dago datu hori hor. Nola egiten dugu? Datuak biltzen dira, garbitzen dira, integratzen dira, aztertzen dira, eta gero ikusgarri jartzen dira. Baina ikusiko dugu nola atera etekina datu horiei gure erakundeetan. Zertaz hitz egin nahi dugu? Nola egin dezakeguna maila alderdi estrategigotik. Lehenengo diagnostiko bat beharko genuke, gero estandarizazio bat, gero backend ikusiko dugu zerren, eta gero frontend. Hori ere ikusiko dugu. Gutako askok pensatzen du digitalizazioak teknologiarekin duela zerikusia, hau da 3 eta 4 zatiarekin, baina ez garrantzitsuagoa dira 1 eta 2 zatiak, eta bereziki lehenengoa, diagnostikoaren zatia. Diagnostikoa zer da? Adibidez, eramaten duzunean zure kamioia, eta berrikusten duzunean pixka bat, ikusten duzunean nola dagoen, zer egoeratan, bere mekanismoak nola elkarrera egiten duten. Kamioi horretan badugu softwarea, datua, eta gero datuen tratamendua. Diagnostikoan ezarri behar dugu zein diren gakoak, zein den formatua, zein den iturriak, zuetako asko horrekin ari zarete, ez inventarioak egiten, adibidez, badakizute zertaz ari nahi zen, baina hori baino garrantzitsuagoa da eragileen mapatketa bat egitea. Nor dago hortartean? Hori baino lehen oso zaila da ulertzea nola funtzionatzen datuak, nola egituratzen den, eta zertarako balio duen. Bai barneko bezeroentzat, bai kanpokoentzat. Por no extendernos más, al final... Estandarizazioa zer da? Ulertzea zein den datu horren baliokatea, zertarako balioko duen, eta ze abantaila izan ditzaken datu hori aztertzeak. Kostuak handitzeaz aparte, onurak ere handitzea, ez? Alderdi pribatuentzat eta publikoentzat. Estandarizazioa... lehen ere hitz egin dugu, datozen urteetan ditugun bi erronkak deskarbonizazioa eta digitalizazioa dira. Estandarizazioa eta diagnostikoa funtsezkoa da. Nahiko erraza da, metodologia horiek guztiak merkatuan ditugu gure eskura, baina ulertu behar dugu zertarako. Hori litzateke estandarizazio prozesu baten baliokatea, eta funtsezkoa da, eta badakizue hori zuek, da metodologia arinak ezartzea. Eskalagarria, modulagarria izan behar da egiten dugun guztia, eta produktu bideragarri bat egon behar du gutxienez. Batzuetan helmuga oso goran jartzen dugu, ez? Helburua, eta hobe izaten da, tarteko helmuga batzuk edo helburu batzuk ezartzea, eta ez haindinaiak. Batzuetan diagnostikoan ez ditugu gauza batzuk ikusten, eta gero datu batzuk gurutzatuta, ikusten dugu emaitza batzuk, interesgarri batzuk izan ditzakegula hor. Back-end zer da? Datuaren arkitektura.
Ez dugu hitz egingo zer dagoen merkatuan orain, zuek data hubs ezagutzen dituzue, datu base handiak dira, hodeieko teknologiak, eta ze printzipio daude hor? Alik eta aseptikoena izan da dila, malguena, ez hartzea datu base horietan, inolako zurruntasunik gero, datu base horretan, hainbat front-endekin lan egin ahal izateko. Hori da, erabiltzaileari iristen zaiona guk maila anitz multinivel aipatu dugu, pertsona askonentzako baliagarria izan daitekelo hau guztia. Politika publikoetan erabakiak hartzen dituztenei, erabiltzaileei, amaierako erabiltzaileei, enpresa pribatuei, segunetan nola eramaten ditugun datu horiek erabiltzaileengana, malgutasun bat izango dugu hemen baditugu dashboardak, txosten dinamikoak, ezagutzen ditugun beste betiko txostenen aldean, eta adibide gisa, ze aplikazio mota, mantentze preventiboa, nik datuak baditut, aurre hartuko diet hainbat portaerei, azpiegituren portaerei, edo erabiltzaileei, eta haien premiei aurre hartuko diet, ikusteko ze azpiegitura beharko dituzten, trafikoari begira, machine learning ere hor sartzen da, adimen artifiziala, eta hau interesgarria da guztiontzat, hitz egin dugu 3P horietaz, baina 3P horiek ere badira publiko eta pribatuaren arteko partaidetza, adibidez. Beraz, bermatu behar dugu, kate honetako, kate begi guztiak, informazio ona izatea eta ondo elkarlotuta egotea. Noiz? Hemen NextGen adibidea jarri dugu, baina deskarbonizazioa eta digitalizazioa eskutik joan behar dira adibidez, eta orain une ezin hobea da, bultzada impulso hartzeko eta diagnostiko eta estandarizazioa egiteko eta hortik aurrera beste guztia lantzeko. Eskerrik asko. Jesusa, macho maitia, que horror. Inorrek ez... Eskerrik asko, besako bi ordezkarioi. Como pueden ver, son temas realmente apasionantes. Oso gai zirraragarriak dira, guztien interesekoak, eta gainera, aurre hartzen ari gara, geroxeago izango dugun eztabaidarako gure gonbidatuekin. Baina jarrai dezagun lehenengo zati honekin, hitzaldiekin. Gipuzkoako errepideen zuzendari nagusia den Silvia Perez Aldereren txanda izango da. Berak gaur hemen guri aurkezteko autoatu duen gaia hauxe da, Gipuzkoa Living Lab, carreteras inteligentes, errepide adimentsuak, un tema realmente apasionante. Benetan gai zirraragarria, interesgarria, eta zuzenean dago lotuta nazioarteko eta mugaz gaindiko proiektu honekin, hemen aurkezen ari garen honekin. Eta... Duzunean, zure da hitza. Kaixo, egun on guztioi, eskerrik asko tortzeagatik. Bueno, gaur nik aurkeztuko dizuet, bastantetan aipatu den proiektu bat, Gipuzkoa Living Lab, ¿vale? Bueno, a ver, en el siglo XXI... 21. mendean, gizarteak hainbat erronka ditu aurrean, hainbat galdera, eta erronka horiek mahai gainean zeuden, aldez aurretik, baina orain are agerikoagoak dira, eta are premiazkoagoak, lehenik eta pandemia iritsi zen, gero Ukrainiaren inbasioa Errusiaren aldetik, non biziko gara, guztiok biziko gara hirietan, edo landagunean biziko gara, hiriek jasango dute guztion karga, nola joango gara leku batetik bestera, hirian biziko gara eta kanpora joango gara, edo alderantziz mugikortasun hori nola gauzatuko dugu, ze energiarekin izango gara jasangarriak, beretan lortuko dugu jasangarri izatea. Beraz, paradigma bat dugu aurrean, baina gai askotan, baina mugikortasunean ere bai.
Eta erronka hori guztiei aurre egin ahal izateko, hortxe dugu berrikuntza, eta berrikuntzarako oso garrantzitsuak dira Living Lab esaten dena, ez? Smart and Connected Mobility Living Lab. Hau da, laborategi bizidun bat, mugikortasun adimendun eta konektatuko laborategi bat. Baina zer da Living Lab bat? Hemen teoria idatzi dut, baina ez da inkomplexua. Helburua da, jarri ditzagun hainbat arlotako eragileak elkarrekin lan egiten gure premiei hobeto egokituko zaien eta azkarragoa erigainkorragoa izango den irtenbide bat emateko. Elize hirukoitzeko eredu bat zen, hor zeuden enpresak, gobernuak eta unibertsitateak, ez, jakintza. Baina Elize hirukoitza honen sistema nahiko ahula zen eta laugarren hanka bat falta zitzaion. Hor sartu behartzen gizarte zibila edo. Ze gizartea hor sartzen duzunean, azken finean amaierako hartzailea izango delako, eta hasieratik sartzen duzunean proiektuan, askoz ere egokiagoa izango da edo hobeto egokituko zaio amaierako helburuari. Beraz, hortxe, eraginkorragoa izango da, denborari eta kalitateari begira. Testu inguru horretan, Gipuzkoako Foru Aldundiak, bide azpigituren sailaren bitartez, Gipuzkoa Living Lab garatzea jarri zuen bere plan estrategikoan 3 helburu ditu. Lehenengoa da, gure erabiltzaileen esperientzia hobetzea eta beren segurtasuna. Hemen jarri ditut adibide batzuk, ikusteko zer egin daitekeen gaur egun, baina oraindik ere, okurritu ere etzaizkigun gauzak ere badaude. Hau da, azpiegitura hornitzen dugunean adimenarekin. Esate baterako, abisatu dezakegu, badira zerbitze batzuk, implementa daitezkenak abisu baten bidez, hurbiltasun bidez, pertsona ahulen bitartez, nola abisatzen ditugu lanak daudela, obrak daudela, menzuak aldatu ditzakegu, baina berez diotena ez. Esan dezakegu, 15 kilometrora hor obra bat dagoela, baina ez zara ia esan gogoratzen, nire gidatzeko modua ez da aldatuko. Baina azpiegitura gai bada abisatzeko noiz hurbiltzen ari naizen puntu horretara, orduan egoera berrira egokitu naiteke. Ni babestu eta gainera obra horretan lanean ari dinak ere. Horrela, 2 zatiak hobetzen ari gara. Esate baterako, zitari buruz, ez lezateke hainbeste azpiegitura arlokoa, baizik eta datu base bat sortzea, eta hor libreki ezartzea zenbat plaza ditugun libre zitean. Aurreko erreserba eginez, baina gainera adimena jar diezaiokegu. Atzo ni hemendik pasatu nintzen, eta 5 kilometroko ilara zegoen jendarmeriak etzaititzaterako. Kontrolak egiten ari zirelako. Eta beraz, iritsi gara 10 kilometroko ilara izatera. Azpiegitura, ibilgailu astun bat hurbildualak esan diezaioke mugan 7 kilometroko ilara duzula hainbesteko itxaronaldia. Zita hemen dago, nahi baldin baduzu hemen sar zaitezke, atseden hartu, baldintza aparteko batean segurtasunarekin, erosotasunez. Beraz, hau da gure lehen helburua. Bigarren helburua da zerbitzu bat eskaintzea. Hau da gure azpiegitura eskaintzea lurraldeko eragilei eta kanpokoei. Datorren mugikortasun berri hori testatu alizateko badira hainbat zerbitzu externalizatuta daudenak, baina beste batzuk oraindik ez, eta behar da nolabait testeatzea etortzeko dagoen hori guztia. Hau da gure azpiegitura guztia jar dezakegu
probak egin nahi dituen guztien esku. Esate baterako, proba oinarrizkoak egin daitezke, komunikazio probak, ibilgailuaren eta azpiegituraren artean. Ea, ibilgailuak ondo ulertzen duen. Edo gidatze autonomoako probak egin ditzakegu, Mercedes edo Volkswagen etor daiteke. Probatzea beren ibilgailu autonomoa. Edo platunin probak egin daitezke. Hau da, zuk, Aiara Andreak esan duenagatik, gero eta garraiolari gutxiago daudenez, behar bada kamioi autonoma barritugu, ze ez ditugu garraiolari nahiko. Beraz, proba horiek egin daitezke gure azpiegitura, beti hainbat ingur baldintzen pean eta bermatuz pertsona erabiltzaile guztien segurtasuna. Baita ere teknologiaren abanguardian jarri nahi dugu, garapen teknologikoaren aintzinderek izan nahi dugu, 2025 aurrera, ibilgailu guztiek adimen mota hau integratuta izan behar dute. Guk ezin dugu zai egon ikusteko ze gertatzen den eta noiz jarri behar dugu martxan. Beraz, lau elizen filosofia aplikatuz, gure plan estrategikoa jarri genuen abian, baina lehendabizi kontrastatu nahi izan genuen urraldeko eragile batzuekin jakiteko ea buruan genuen horrek zentzua bazuen. Baina lehendabizi hasiera bertatik erakarri nahi genituen eragile guztia jakiteko ea norabide egokian geunden. Identifikatu genituen hauek guztiak Donostiako zentro teknologiko batekin, eta haiekin batera identifikatu genituen hainbat eragile lurraldearen barruan, hainbat arlotan lan egiten dutenak, autobus eraikuntzan, basate baterako autobus autonomoan lanean ari direnak, edo hainbat startupekin, errepide sentsorika lantzen dutenak, eta adimen artifiziala. Beraz, gu lurralde txikia gara, baina askotariko eragileak ditugu, mugikortasun berrian lanean ari direnak, eta haiekin elkartu ginen. Eta ikusi genuen zertan ari ziren lanean, eta norantz zijoan etorkizuna gure lurraldean. Eta hainbat ondorio atera genituen, interesgarriak, oso lerrokatuta zeudenak, guk pentsatzen genuen horrekin, lehena izan zen, eta komentatu da hainbat hitzaldietan, Gipuzkoa estrategikoa da, korridora atlantikoa, mugaz gaindiko lurralde batean gaude, eta gainera, behar bada ausartegia izango naiz. Baina bat ditugu baldintza bakarrak paregabeak Europako mugen artean. Eta azalduko dizuet, banandu egiten gaitu Bidasoa ibaiak, alde batean Hendaia, bestean Irun eta Hondarribi. Ingurune oso urbanoa da, eta gaitasun kapazitate handiko errepideek lotzen gaituzte, baina gainera hiriarteko errepideak ditugu, Aldundiaren gure aldean, gero hiri errepideak ere badaude, trena ere Hendaiaraino iristen da, autobus lerroak Hendaiatik datozenak, eta ingurune bat dugu mugikortasun berria esperimentatzeko. Ez bakarrik mugikortasuna konektatzen delako gure errepidekin, baizik eta baita ere intermodalitatea. Hau da, horrela deskarbonazatu nahi dena, eta beraz ingurune paregabea aparta da horretan. Eta hori begibistan gelditu zen, guk izan genituen elkarrizketetan. Esan den bezala, hainbat ekimen daude Europatik, mota honetako azpiegiturak bultzatzeko. Ze sistemak interoperagarriak izatea oinarrizkoa da. Ni nire autoan igo naiteke Donostian, Baionara joan, eguna pasatzera, baina azpiegiturak esan dezake, arazo bat duzu mugan, kontu zibili. Beraz, Frantziara iristen naizenean, autoak abisatu behar dit gauza hoiez berriez. Nire frantsesa ez da oso jariotsua, ni Poloniara balimanoa, seguren ez enteratu ere egingo, sistemak interoperagarria diren edo ez. Autoak jakin behar du, azpiegiturak zer dion, eta nik ere ulertu beharra dut. Beraz, interoperagarritasun sistema horiek Europar batzordeak sustatzen ditu. Eta Gipuzkoa ingurune paregabean dago horretarako. Interes zabala zegoela argi dago, ze aietako batek esan zigun, auto autonoma lanean ari zela, eta nahi zuela proba batzuk egin, ingurune erreala etzen batean.
Beraz horrelako korridore bat izatea ondo zetorkio. Ze eskatzen ziguten, bakuk genuena gogoan. Alde batetik azpiegitura fisikoa, korridore kooperatiboa. Hau da, nik azpiegituran ibilgailuekin komunikatu behar dut, haiekin nirekin ere komunikatzeko, datuak biltzeko, azpiegitura fisikoa, baina azpiegitura logikoa ere arupekoek esan dutena. Hau da, plataforma big data bat, adimen artifiziala, datuak lortuko dituenak hainbatoketatik, eta diagnostikoa egin ondoren, jakin datu ezertako behar ditudan zerbitzuak sortzeko, eta denok nahi ditugun zerbitzu horiek lortzeko. Eta gero asko baloratzen zen zerbait, zen gu ginela errepidearen kudeakatzaile bakarrak. Hau da, erabili genezakela errepidea proba bat egiteko. Ze komunikazio proba bat, azpiegituraren artean eta ibilgailuaren artean, beraz bada horretarako, ez da segurtasuneko ezer gehigarririk behar, baina platunen sistema proba jarri behar badut ibilgailu astunen artean, ezin du errepideak irekita egon. Beraz horretarako baldintza batzuk jarri behar dira, baldintza horiek ez dezan errepideko zerbitzua murriztu eta denen segurtasuna babestu. Beraz oso alderdi garrantzitsua zen, eta gainera proposatutako arkitektura gogoan genuena, lehen esan den bezala, eskalagarria izan bartzuen, hau da gutxitik hasi azten joan bartzuen, eta sendoa izan bartzuen fidagarria. Eta beraz, hau pantalla bat besterik ez da ikusteko ze deialdia egin den 2021-2026 bitartean. Eta hor zehazten dira, zuzenean, Donostia Biarritz korridorea. Hau da, mugaz gaindiko korridoreak beraz funtsezkoak dira, honetan guztian. Ez naiz hemen xehetasunetan sartuko, gai teknikoetan bakarrik zuek ikus dezazuen, hau dela guk proposatu dugun arkitektura, eta hau ikusi dugu dela beharrezkoa alderdi fisikoa, korridorea, eta odeieko datuak, hainbatoketatik biltzen dira datuak, eta beste leku batzuetatik ere etor daitezke, eta hor elkartzen dira, egiaztatzen dira, ze argi dago, informazioak baliozkoa izan behar duela, informazioak ziurtatu egon behar du, ezin zukarazo bat balin baduzu nonbait, ezin duzu hori gezurtatu edo esan ez dagoela. Guk ibilgailuek komunikatzen diegunak horrela izan behar du. Eta geolokalizatuta egon behar du. Hau da, abisatzen dizut, hurbil zaudenean ez erabiltzaile guztiei. Eta komentatzeko pixka bat nola gauden taiminean, datozen 2 astetan, 4 lehenengo balizak jarriko ditugu, azpiegitura komunikatzeko ibilgailuarekin, mugatik gertuen daudenak, hain zuzen, eta gero gura asmoa dugu beste 21 baliza ezartzea bigarren fase batean korridorean. Hau da, tenter korridorean. Horrela, estaldura emango diogu Gipuzkoan korridore oso horri. Eta paraleloan ere hegoaldeko plataforma ere jarriko dugu abian, eta amaitzeko sartu dizu edan rollo honen guztiaren ondoren, minutu bateko bideoa erakutsiko dizue, zuek ikusteko sintetikoki zertaz ari garen. Beraz, laboratorio de pruebas para la movilidad del futuro. Prestatuko dugu errepidea, korridore adimendun bat sortzeko, sentsore eta balizekin, datuak berreskuratzeko eta ibilgailuekin komunikatzeko. Beraz informazioa jasoko dute, jakiteko ea istripuak, obrak eta beste gertakari irikote dagoen. Ibilgailuak ere bilaien artean konektatuko dira eta gainera etengabe lotuta egongo dira edo konektatuta errepidearekin. Sentsoren datu guztiak sartuko dira Big Data plataforma batean eta adimen artifizialeko algoritmoen bitartez mugikortasun adimendun bat lortuko dugu konektatua eta segurua. Gipuzkoa korapilo estrategiko bada komunikazioa arloan enbat lurraldeen artean. Eta Gipuzkoa Living Lab mugaz gaindiko proiektu bada eta funtzionatzen joango direnak mugako bi aldeetan. Mugikortasun eta teknologia enpresa honenak munduan bere ibilgailu autonomoak probatu ahal izango dituzte eta hainbat soluzio gure errepideetan. Errepide adimendunak iritsi dira.
las carreteras inteligentes. Beraz, errepide adimentsuak. Eta hemen daukagu era berean gure ondorengo gonbidatua. Bera, Mikel Garikoitz Zamailoa jauna dugu, aurrez aipatu dugun bezalaxe, bera da Ibileko teknologia proiektuen arduradun nagusia, badakizue, Ibil, Energiaren Euskal Erakundearen eta Repsolen ekimen berritzailea dela, 2010 urtean sortua, oker ez baldin bagaude, eta bere helburu nagusietakoa, nagusiena ez baldin bada une honetan, ibilgailu elektrikoen birkarga sarea sortzea izango litzateke, eta horrekin batera noski mugikortasun eta birkargako teknologia eta soluzioetan erreferente izatea ere bai. Horixe izango da gaur, Ibilko ordezkariak aurkeztuko digun gaia orokorrean, eta zehazki bere gaia hauxe izango da. El tema sobre el que va a girar su intervención será el siguiente. Burua hauxe da, garraioa eta gai berriak. Zunean, zurea da hitza. Gipuzkoako Foru Aldundiko ordezkariok, Europar Batasuneko erakunde ezberdinetako ordezkariok, kolegas del sector del transporte. Garraio eta azpiegituretako lankideok. Gaurko gaiari enfoke zehatzago bat eman da, jasangarritasunaren ikuspegitik ekingo diote hitzaldiari, eta zehatzago deskarbonizazioaren ikuspegitik. Zehatzago esan da, errepide bidezko garraioaren deskarbonizazioari buruz hitz egingo dut hurrengo minutuetan. Eta lehenengo eta behin, ulertu behar dugu zergatik den beharrezkoa errepide bidezko garraio hau deskarbonizatzea. Funtsean, 3 dira arrazoi nagusiak. Lehenengo eta behin, gure garraio sistemek eragiten dituzten kutsadura edo gas isurketak murriztea beharrezkoa delako. Bigarrenik, Europar Batasunetik kanpoko herrialdeekiko daukagun menpekotasuna, batez ere energia alorrean murriztu beharra daukagulako, eta zoritxarrez gaia puri-purian daukagu Europan. Eta hirugarrenik, dagoeneko teknikoki bideragarria delako hau gaur bertan egitea. Baina honetarako, beharrezkoak izango dira, ibilgailu elektrikoentzako, kamioi elektrikoentzako birkarga azpiegitura egokiak, beren beregi kamioientzako egindakoak, ez digute balioko gaur egun autoentzako dauzkagunek, edo ez aplikazio guztietarako behin-behin, eta horiek eraikitzeko denbora luzea, urteak eta inbertsio handiak beharko ditugu. Jarraian ahaleginduko naiz 3 ideia hauek garatzen, gero beste batzuk garatuko ditugu. Lehenik eta behin ulertu behar duguna da, munduan darabilgun petrolioaren erdia errepideetan erabiltzen dugula. Autoekin, autobusekin, kamioiekin, erdia. Ez hori bakarrik, munduan izan dugun petrolio erabileraren hazkundearen zatirik handiena errepideetan ematen digun erabilerari dagokio. Beraz, garraioa, errepide bidezko garraioa deskarbonizatzea lortzen badugu, mundu mailan daukagun petrolio kontsumoa asko murriztu ahal izango dugu. Bigarrenik, ikusten dugu hemen, nola errepide bidezko garraioa den Europar Batasunean airea kutsatzen duten nitrogeno oxido partikulen iturri nagusia. Ez hori bakarrik, negutegi efektuko gas isurketen bigarren iturria Europar Batasunean garraio sektorea da baita, errepide bidezko garraio sektorea. Beraz, garrantzitsua da, ez soilik klima krisiari aurre egiteko, baita gure hirietako, gure herrietako airearen kalitatea bermatu edo hobetzeko. Bigarren kontua zen, Europar Batasunez kanpoko herrialdeekiko daukagun menpekotasuna. Azken aste biotan, zoritxarrez, Europan denok ikasi dugu, ezkenekien dugunok behintzat ikasi behar izan dugu, Errusia dela gure gas hornitzaile nagusia. Baina gauza bera bertatzen zaigu ikatzarekin eta garraio sektorearentzako garrantzitsuena dena petrolioarekin baita. Europan darabilgun
Europan erabiltzen ditugun lau petrolio litroko bat Errusiatik dator. Eta Errusiaren influentzia esfera ikusten hartzen badu kontutan, 3 litrotik bat dator inguru honetatik. Beraz, Europar Batasunaz kanpoko herrialdeekiko menpekotasuna murrizteko ere garrantzitsua da deskarbonizazioa. Eta azkenik, eta hemen ja alor teknikoan sartuko naiz, teknikoki bideragarria da. Gaur-gaurkoz, errepide bidezko garraioa, hau da, kamioien sektorea deskarbonizatzea. Irudian daukazuena dira, iazko azaroan, duela 3 hilabete, Suitzan egin ziren ibilbide pare bat, 2 kamioirekin, kasu honetan ziren Futuricum markakoak, Volvo taldearen marka bada. Kamioiok 36 tonara arteko zama zeramaten, eta 430 kilometroko ibilbidea egin zuten 1.800 metroko garaiera igo eta jaitsiaz joan etorrian. Eta guzti hau erdietsi zuten inolako birkargarik egin gabe bide horretan zehar. Beraz, bideragarria da kamioiak elektrifikatzea gaur. Eta bideragarria da 430 kilometro egitea zama handi batekin birkargarik egin gabe. Hori alor teknikoari dagokionez. Baina ikuspegi ekonomikotik ere, bideragarritasun ekonomikoa oraindik erdietsi ez dugun arren, oraindik jaritsi ez dugun arren, hortxe gaude, heltzear dago, pare bat urteko kontua izango da. Hemen daukazuena, Traton taldearen grafika bat da, Traton da MAN, Scania eta Volkswagen marketako kamioi eta autobusen atzean dagoen enpresa. Eta hemen daukazue erkaketa bat, konparaketa bat, TCO edo Total Cost of Ownership, deitzen zaion metrika horrekin, non kontutan hartzen diren ez soilik kamioia erosteko egin behar den inbertsioa, baizik eta baita kamioi horren bizitzan zehar egiten diren gastu guztiak. Erregaia, mantenimendua, piezak, eta bar. Eta erakusten diguna da, eta hau kamioigileek diote, erakusten diguna da 2024-2025 inguruan merkeagoa izango dela kamioi elektriko bat diesel bat baino. Beraz, hemendik eta 2-3 urtetara lehiakorragoa izango da zama garraiatzea kamioi elektrikoekin diesel kamioiekin baino. And how can we do this? Eta nola egin dezakegu hau? Nola egin dezakegu, nola elektrifikatu dezakegu Europako bide sarea lehen galdera, da zer egin beharko genuken, hau da, izan beharko genuke kamio elektrikoak edo bateria bidezkoak. Horiek dira ditugun bi aukera nagusiak. Nire erantzuna hauxe da, guk bateriak erabiliko ditugu Europar Batasunean kasu gehienetan eta ia fase gehienetan. Hemen ikusten dugu hidrogenoaren eskalatzea zen izango den, grafika hau Libraich Associates landu zuen eta hor neurtzen da zen da aukerarik egokiena egoera desberdinetarako. Hemenik azpimarratu dut ze egoera duten distantzia luzeko kamioiak eta baita ere eskualde mailan lan egiten duten kamioiak. Eta hor ikusi dezakegu zer lehiakortasun maila dagoen hidrogeno arloan. Egon daitezke kasu batzuk non hidrogenoa izan daiteken aukera bideragarri bat. Batez ere ibilbide luzeetarako. Baina bakarrik eta soilik ibilbide horiek egiten baldin ba dira sarbiderik ez dagoenean sare elektrikora. Baina kasun gehienetan, Europako ibilbide gehienetan aukerarik egokiena izango dira kamioiek bateriadunak eta ez hidrogeno kamioiak. Baina badago beste erronka bat konpondu beharrekoa oraindik ere 2024 urterako. Eta hori da bateriaren birkarga 45 minutuan bakarrik. Hoixe da lortu nahi duguna ibile. Grafikaren ardatz vertikalean ikusten dugu karga potentzia eta horizontalean dugu
bateriaren karga aukera, eta puntu bakoitzean barkatu, hor ibilgailu desberdina dugu. Urdinez ditugu ibilgailuak eta turismoak. Eta Urdinean eta Alaranjan ditugu gaur egun modernoenak diren autoak, eta auto hauek batzuetan 1.000 euro eta ere guzti bali dute, eta ez mundu guztiak ez ditu 1.000 euro horretarako. Eta haiek izan dezakete oso karga potentzia altua, eta beraz ibilgailu hauek beren bateria kargatu ditzakete oso minutu gutxitan. Eta horrela erabilgarri daude distantzia luzeak egiteko, baina hemen turismoei buruzari gara. Beraz, kamioiak aztertzeko orduan eskuaina aldera begiratu behar dugu grafika honetan. Eta hemen ari gara karga potentzia oso altuaz. Hemen ari gara potentzia karga oso altua ditunak, 900 kilovatio orduko ditunak, baina bateria hori kargatu nahi balin badugu denbora razonagarri batean, 45 minututik bera, orduan beharko dugu beste konponbide bat, beharko dugu teknologia desberdin bat, behar dugu teknologia bat, lagundu egingo digunak halako bateria bat kargatzen 45 minutua baino gutxiago. Eta zergatik esaten dugu 45 minutu, zergatik da helburu horren garrantzitsua. Bueno, nik uste du garraio sektorean lan egiten dutenek badakitela 45 minutu dela atalase bat. Ze hor aldi horretan nola baita esateko deskansu aldi beharrezko bada edo nahitaezko bada garraiolarientzat. Hemen ikusten dugu Alemanian egindako azterlan baten maitzak, non aztertu egin zituzten, ze ibilaldi egiten zituzten kamioiek. Eta konturatu ziren deskansuen 35% garraiolariena ordu erdi eta ordu bete artekoa zela. Hau da, nahi baldin badugu bide sarea optimizatu kamioi elektrikoentzat, birkarga zerbitzu bat eskaini behar dugu 45 minuturik berakoa. Beraz, lanean hasi gara, jadanik horretan, eta zentro asko daude, alegintzen ari direnak teknologia hori garatzen. Teknologia horrek MPCS du izena, karga sistema mega bat bidez egiten da, eta 2024an iritsiko da merkatura. Hau da, 2024an kamioi elektrikoak birkargatuko dira 45 minutua baino gutxiagoan. Eta azkenik, hauxe esan nahi nuke, horrek guztiak ze eragin izango du gugan hemen Gipuzkoan eta Europan oro har. Jadanik aipatu da, baina datu pare bat eskainen nahi ditut. Gipuzkoa da zubia bi estatukideen artean ibilbide luzeen eta dutenak kamioi arloan. Eta lehengo azterlaneko datu berak erabiliko dut orain ere bai, Fraunhofer institutukoak. Alemania eta Espainia eta Frantzia dira ibilbide luzeenak dituztenak. Ibilbide luzeko gunetan, eta baita ere geldialdi gehienak egiten dituzte. Hoietan garraiolariek azterlan honek ere erakusten du Europarko kore sarera hurbil egotea dela faktore ezinbesteko bat esateko non gelditu behar duten garraiolariek. Beraz, kokapen mota hauek rol oso funtsezkoa izan dezakete etorkizuneko deskarbonizazioan Europa mailan. Eta amaitzen dut bi ideiekin. Potentzia handiago honek zer esan nahi du, asko ere proiektu konplexuagoak egingo direla. Hau da, potentzia handiagoak izango dira, bai geldialdi luzeetan eta bai geldialdi laburretan. Eta garraiolaria gelditzen denean lo egiteko edo jateko, ordu batzuetako geldialdia egiteko, aurkituko dugu agertoki bat non kamioi askok toki berean egongo diren eta 150 eta 250 kilovatio arteko karga izango dutela. Gaur egun dugun teknologiarekin hori egin diteke, baina askotan 250 kilovatio megabatio asko dira. Eta geldialdi laburra direnean, kamioi gutxiago izango ditugu, baina hainbat kamioi ere izango dira. Eta horietako bakoitzak megabat
kargatuko du horren inguruan. Eta kokapen inguruko kargak izango dira 5-10 megabat lekurik handienetan. Beraz, potentzia hauek, dimentsio hauek, ez dira lortzen gauetik goizera sare elektrikoan. Beraz, maila honetako azpiegiturak urteetako luzapena dute eta eskatzen dute tentsio altuko edo tentsio ertaineko azpiegitutera lotzea. Beraz, horren ondorioz proiektuak asko luzatzen dira. Eta horretarako prest egoteko eta parekidetasun hori ibiltzen denean bateria bidezko eta diesel arteko kamioen artean, horretarako azpiegiturak izan barritugu eskura. Naiz eta kamioi lehiakorragoak izan 2025ean, garraiolariek ez badute non entxufatu, non kargatu 45 minutuan baino gutxiagoan, orduan ez dugu aurrera egingo. Eta ez dituzte erosiko. Eta beraz horretarako preste egoteko orain hasi behar dugu. Eta hemen industria, albiste ona da, industriak jadanik baduela heldutasun bat birkarga arloan, eta ez bakarrik nire enpresa arloan, enpresa asko daude Europan lanean ari direnak sektore honetan. Eta 2010ean, hasi ginean, enpresa gehienak sektore honetan ezagutza teknikoa genuen, eta ilusio handia. Orain ezagutza tekniko berbera edo gehiago dugu, ilusio berbera edo gehiago, eta dugu esperientzia, eskarmentua dugu orain beraz. Transizio honi aurre egingo diogu bermeekin, baina horretarako babesa behar dugu, erakunde Europarraren babesa dugu, eta tokiko erakunden babesa behar dugu, hau errealitatea izan dadin garraiz, 2025erako eskerrik asko zuen arretagatik. Eskerrik asko, Zamaioa jauna. Señoras, señores, con esta última intervención... Esku hartze honekin bukatzen dugu lehen zatian goiz honetan, eta bigarren zatian ordu laurden bat barru hasiko dugu, atxeden txikitxo bat egingo dugu, eta bidegitik gonbidatutzen zaituztegu atxeden aldi txiki honetan kafe bat ardezazuen beko kafe etxean, eta urrengo zita ordu laurden bat barru izango dugu 12:00 eta horretarako mahai inguru bat izango dugu, oso interesgarria gainera, 4 hizlari izango ditugu jadanik hemen prest daude. Alde batetik Pere Pedrosa, Stuart Madden, Dirk Penase eta Marco Di Gioia. Hemen elkarriko ikusiko dugu, orain arte. Eskerrik asko.
Are you ready? Prest zaudete? Ongi etorri berriz ere, bienvenidas, bienvenidos a esta Bigarren, lan jardunaldiaren bigarren saio honetara. Bigarren zati honetan, lehenengo zatia egia esan oso interesgarria iruditu zait, ekarpen, informazio, gogoeta oso interesgarriak entzuteko aukera izan dugu, eta bigarren zati honetan horietako askori helduko diegu berriz seguruenik. Izan ere, bigarren zati honetan luxuzko gonbidatuak ditugu gure artean, adituak eskuartean dugun gai honetan, eta seguru naiz oso ideia gogo eta ekarpen garrantzitsuak emango dizkigutela. Eta bakoitzak bere arlotik, bere jardunaren arlotik. Mahai inguru bat izango da, gutxi gora bera 50 minutu iraungo du. 5-10 minutuak zuek, ikusleen artean zaudetenok, zuen galderak, zuen zalantzak aurkezteko aukera ere izango zenukete. Como decía, en los minutos finales. Esan bezala, azkeneko 5-10 minutuetan, aukera izango duzue, nahi duzuen galderak edo kontsultak egiteko, jorratuko ditugun gaiei buruz. Oraintxe 12 ditugu, ea ordu bat aterdirako amaitzen dugun, eta gaurko mahai inguru honetako adituak aurkeztearekin hasiko gara. En primer lugar, y de izquierda a derecha. Lehenik eta behin, ezkerretik eskuinera, gure artean dugu Pere Pedrosa, bera da Grupo Padros taldeko arduraduna, eta hain zuzen ere, Astigarraga Oiartzuneko garraio integraleko zentroen kudeatzaileetako bada. Eskarmentu handia duen enpresa da, Padros taldea, aparkaleku seguru eta babestuen eremuan, eta hemen Astigarragako aparkaleku honen kudeaketa beste EISA enpresarekin batera, gauzatzearekin batera, Gironako Llerseko Padrosa parkinen kudeaketa ere beraien esku dago, beraz badaki zerbait kontu honi buruz. A mi izquierda, nire ezkerretara, Stuart Madden dugu, él es el director de C4C lauteko zuzendaria. Honek Europako errepide bidezko garraioaren sektorean lanean, eta berak ere noski inork gutxik bezain ongi ezagutzen ditu sektore hori dagozkion gorabehera eta xehetasun guztiak. La sede central del grupo C4T, como C4Tren egoitza nagusia Madrilen dago, baina jarduera daukate Belgikan, Erresuma Batuan,
Eta talde honek besteak beste parkin batzuen artean, Kalekoa, Frantziakoa kudeatzen du. Eskuinetara, a mi derecha, se encuentra Marco Di Gioia jauna dugu, UETR-ko idazkari nagusia. Europar elkartea, badakizuenez, 1988 urtean sortu zen, eta adi, zifra honi, gaur egun Europako 200.000 enpresa baino gehiago ordezkatzen ditu, garraio enpresa, esan nahi dugu noski, y su finalidad... Eta haren helburua da, errepide bidezko garraioko enpresa txiki eta ertainak ordezkatzea. Dirk Penaz jauna dugu, Dirk Penaz, director general de Sport. Sporteko zuzendari nagusia, jakingo duzuenez, lehen ere hitzaldi batean aipatu dute. Sportgen helburua da aparkalekuetako operatzaileak babestea, batez ere logistika eta mugikortasun eragiketetan, garraio segurua eta Europar Batasunen kalitate estandarra beteko dituena bermatzeko. Kide ere bada Penaz jauna. Bien, una vez realizadas las... Behin aurkezpenak eginda, goazen buru belarri sartzera gure dagokigun gaiean. Gaur hemen, Astigarraga Oiartzuneko garraio zentro integral honetan, garraioarekin, mugikortasunarekin, lotutako gaiak jorratzen ari gara, eta aurrez izan ditugun hitzaldietan behin eta berriz aipatu dugun gai bat da, hain zuzen ere horrelako zentroekin lotutako ezaugarriak. Erronka asko ditugu aurrean, erronka anitzak gainera, sektoreak baditu erronkak eta baditu arazoak, bereziki gidariak, kamioilariak erakartzeko unean, zaila da, sektorearen premia guztiak betetzea, garraiolarien adina aurreratua ere erronka bat da, bada beste gai bat, eta gaur egun martxoak 9, hau da, emakumearen nazioarteko egunaren ondorengo honetan, bada gai bat, hain zuzen hori, emakumeen presentzia txikia garraioaren sektorean gutxi gora behera, Europar Batasunaren txostenaren arabera, 3% baino ez dira emakumeak. Garraiolariak, hau da, gidariak, ibilgailu astunen gidariak Europan. 3% baino ez, beraz, eta horrekin lotuta aparkaleku seguruen gaia. Izan ere, kate horren barruan, faktore horrek beste elementu asko baldintzatzen ditu, beste aipatu ditugunak. Datuak txosten honetan daude jasota, eta oraintxe emango dizuet hitza, baina labur-labur, Inez Aiala Andreak aipatu du, egunean, 200.000 ibilgailu astunek zeharkatzen dutela Europa, eta horietatik oso gutxik dute bermatuta baldintza honetan, gaua baldintza honetan pasa alizatea, hau da, segurtasun baldintza honetan Europar Batasunak ezarritako irizpidei jarraikiz. Beraz, 7.000 bakarrik pasa dezakete gaua baldintza honetan, Europar Batasunak ezarritakoetan. Eta gure instalazio honek horri eman nahi dio erantzuna, baina lehenengo parte hartze honetan nahiko nuke zuek, mai inguruan gaudenok, erradiografia bat egitea, egungo egoeraren erradiografia bat. Aztertzea parkin hauen ezaugarriak. Eta nola ematen dioten erantzuna sektorearen premia larriko behar horri. Nahi baduzue, aurkeztu zaituzteten ordenean parte hartu, eta gero joango gara bakoitza parte hartzen. Eskerrik asko bidegiri, ona gonbidatu hau izanagatik.
aspalditik ezagutzen dugu elkar, aspalditik ibili gara borrokan, eta lehenik eta behin esan nahi dut Europar Batzordeak ezarritako neurri hori ez gain, lan egin behar da, hori irabazteko, ez da? Mugak desagertu zirenean, oraintala 30 bat urte, tokiko arazo global bilakatu ziren, ez? Lapurretak eta hori guztiak. 30 urte hauek oso oparoak izan dira Europarentzat. Baina arazoak ere globalak izan dira. Gero, produktu ona garraiatzeko gizarte kalitatea hobea izan behar da gidariaren ikuspegitik. Beraz, erabiltzailea ez da beti ordaintzen duena, ia inoiz ez da. Eta hori aintzat izan behar dugu, ez badugu horrela egiten, garraiatutako merkantziak beti kalteak jasango dituelako. Zergatik ez diogulako helduko gidarien arazoari, ez diogulako helduko berdintasunaren kontuari, ez diogulako helduko merkatuaren premiei. Eta aparkaleku seguru hauek horri eman nahi diote erantzuna. Alde batetik dugu segurtasuna, baina beste 3 zutabe ere badugu. Segurtasuna gizartearen ikuspegitik, hau da, konforta, erosotasuna, eta bigarrena da trantsizio energetikoa. Energiaren 60% garraioak kontsumitzen badugu, ez dugu zerbait egin behar, pribatu bezala behar dugun energia ekartzeko, hori guztia esku publikoetan utziz gero ezingo diogu arazo horri heldu. Beraz, hori ere aintzat hartu behar dugu, batez ere, karga azkarroiek egiteko, ezta? Eta hori ustiatzaileek jarri behar dute ere. Hirugarrenik, digitalizazioaren erronka dugu. Ez da enpresa digitalizatzea, ez da? Kate oso aintzat hartuta eta izapide administratiboa guztiak plataforma batean egon behar da. Bakoitzak bere datuak integratu beritu plataforma horretan eta seguru egon behar bezala tratatuko direla. Hori guztia ondo antolatuta egiten badugu, azpiegituren ikuspegitik, seguruenik etorkizuneko espazio egokiak sortu ahalko ditugu, eta azkeneko zutabea da gidari autonomoa. Egun ditugun bide azpiegiturak ez dira behar adina erabiltzen, gau ez bakarrikan erabiltzen dira, aurrerago profesionalizatzen baditugu gidariak etekin handiago bateako diegu errepide hoiei eta azpiegitura hoiei. 160 bere lanleku aldatu beharko dute eta beste 120 atera egin beharko du berriak sartzeko, beraz. Egunero lan egitea, soldata bat irabaztea, eta administrazioekin batera lan egitea da niretzat hemen egoteko arrazoia, ezta? Eta holako azpiegitura bat inauguratu ahal izateko arrazoia. Adibide bat emango dut eta horrekin amaituko dut, datu bat. Guk Llerseko aparkalekuan, lehen aipaturiko Kataluniako horretan oso antzekoa da, mugatik gertu dago, eta 125.000 tiketeko kontaketa dugu urtean. Ordu bete doan ematen dugu, esanet, guztira handik igarotzen direnak 250 plazatan, 125.000 tiketin dugu. Beraz, ordaintzen dutean egoteko, baino jasotzen dutenak merezi du. 15 urte daramatzagu, 200 gidariri inkestak egiten, galderak egiten hasi ginen, galdetu genien zer behar zuten errepidean seguru sentitzeko, eta 2006an
amaitu genuen azpiegitura eraikitzen. Eskerrik asko, Padrosa jauna. Orain Maden jaunarekin jarraituko dugu. Eguerdion. C4C, gure enpresaren ikuspegitik, kalen dugun azpiegiturak 15 urtera damatza lanean. Padrosa jauna adierazi duenaren ildotik, oso funtzionamendu antzekoa du. 15 urte hauetan elementu interesgarri bat ikusi duguta da, aurrera bide ederra egon dela, zentro seguru eta zaintzapekoen kasuan, bide luzea dugu oraindik egiteke, baina norabide honean goaz. Eta hori zor diogu hein handi batean, Europar Batasunak eman digun babesari, finantzaketaren bitartez eta funtsen bitartez. Erronketako bat, edo garraioaren sektoreak aurrean duen erronketako bat, lotuta dago gidarien kontratazioarekin. Gidari asko erretiratzen ari dira, sektoretik joaten ari dira, eta horren emaitza da, oraintxe bertan, gidari berriak erakartzeaz gain, seguru nik beste leku batzuetako gidariak erakartzeaz gain, normalean Errusiatik eta Ukrainatik etortzen ziren gidaria, eta gidarien iturria beste bat izango da, edo iturri hori desagertu egin da, behintzat oraingoz. Beraz, arazo luze bat izango dugu gidari berriak erakartzeko, eta hori konpontzeko modu bat litzateke, emakume gehiago kontratatzea sektore honetan, baina hori egiteko emakumeek seguru sentitu behar dute errepidean, eta hori erronka itzela da. Hemen dugun instalazio, bezalako instalazioak ditugunean, hemen emakumeak seguru sentitzen dira, halako instalazioak ditugunean, emakumeak seguruago sentitzen dira, beraz, instalazio guztiak egokitu egin behar dira, eta hor bide luzea dugu egiteko. Kaleko instalazioa eta instalazio honen artean badira beste leku asko, baino ez daude emakumeen beharretara egokituta, eta hori da Europar Batasunak aurrean duen erronketako bat. Beraz, emakumei egokitu behar dizkiegu, eta albide luzea dugu egiteko esan dugun bezala. Baina aurrera egiten ari gara. Bada beste erronka potolo bat, beste arlo bat, eta da digitalizazioa. Garraio enpresek eta gidariek parkinak non dauden badakitela bermatu behar dugu, ziurtatu behar dugu. Itza hemen hizlari askok aipatu dute, norbait autopilaketa batetik hurbil dagoenean, jakin nahi dutela, ez da? Parkin seguru batetik hurbil daudenean ere jakin nahi dute, badagoen plaza utxik, zesarri gidariek bereen bidaia antolatuko dute, ordu jakin batean iristeko leku jakin batera, ez parkin seguru batera, oso ondo antolatzen dute, badakiten noiz gidatu dezaketen, noiz atxenen hartu behar duten, eta baldin badakite parkin bat beteta dagoela, behintzat badute aukera beraien ibilbidea pixka bat aldatzeko, eta ez seguru ezen leku batean lo egin behar izateko. Datu ez hitz egiten ari gara, baina datuak lortzea eta informazio erabilgarri bihurtzea, gidariei helarazteko, kudeatzailei helarazteko, horrek areagotu egingo du parkin seguruen erabilera. Eskerrik asko.
irtenbideak detektatu ditugu, baina sakondu egin behar dugu, ez dakit ze ikuspegi izango duen Marko Di Giola jaunak gai honen inguruan. Unfortunately, I understand quite well the la lengua de Cervantes, but I don't speak it very well, so allow me to speak in English. Let me stress that when I see this kind of parking areas, well, this generates quite a high degree of optimism for the future. The safe and secure parking areas, well-equipped parking areas are essential to allow road haulers and drivers to deliver goods to citizens to the benefit of real economy and society. I would like to stress how the expectation from our side, operator side, is that the presence of these parking areas should be an unavoidable, I would like to stress this, unavoidable obligation for all public authorities. If you go back a bit to history, the caravanserais in the trade routes between East and West were essential. And the policymakers of the time, they felt this need, so they provided all the financial means to build this and to allow the road haulers of the time, the merchants, to benefit the real economy and society of the time. An avoidable obligation, not only from an... Beti jakin izan dute, garrantzitsuak direla errepide horiek, beraz, saiestezina da ikuspegi estrukturaletik eta gizartenen ikuspegitik ere gogora dezagun. Europar Batasuneko legeetan ere, gizarte arloan dagoela sartuta, ez teknikoan, beraz, nahi baldin badugu gidariek Europar Batasunaren legedia betetzea, haien esku jarri behar dugu beharrezko azpiegitura. Eta hori jarri nahi nuen mahai gainean. Askotan, entzun izan dut, bide luzea dugula egiteko, baina erantzi nahiko nuke bide luzea dugula egiteko, baina azkar egin behar dugula. Oraintxe bertan, 200.000 gidari baino gehiago ditugu. Falta zaizkigu Europar Batasunean, ikusi dugu zer gertatu den Erresuma Batuan gidari faltarekin, beraz arazoa handia da eta berehala jarri behar diogu, eman behar diogu irtenbidea. Beraz, garraioaren sektorearen erronka handienetako bat da eta ekaitz perfektu bilakatzen ari da COVID-a dugu, baina baita ere badugu energia krisis itzala eta gidariak falta zaizkigu. Beraz, nahi badugu enpresa horiek ekarpena egiten jarraitzea ekonomiari beharrezko baldintzak eman behar dizkiegu. Horrek konplexutasun handiko arazo bat dakarkigu eta irtenbide asko ditugu horretarako bat, behar adinako azpiegiturak eta ondo ekipatuak ematea. Garraiolariak... Europar Batasunak beti esan izan du, funtsezko langileak direla garraiolariak. Eta parkinek ere definizio bera merezi dute. Hau da, funtsezko azpiegiturak funtsezko langileentzat. Publikoak ulertu behar du zer nolako garrantzia. Publikoak eta administrazio publikoek ulertu behar dute zer nolako garrantzia duten horrelako azpiegiturek. Eta gero bestalde, sustatu behar dugu, garraiolariek ere, parkin seguruak erabiltzea. Ni Bruselaren burbuilan urte asko daramatzat, eta zentro seguruak, eta parkin seguruak aipatzen dira hainbat modutan, baina lehen aldiz orain ikusi dut benetan legeriak esku hartu nahi duela eta aipatzen duela zer nolako garrantzia duten eta espero dut horren atzetik etorriko direla arau batzuk sektorea babestuko dutenak eta ondo sailkatuko dutenak. Auditoretza harmonizatuko prozesu bat beharko genuke, noski profesionala, behar bezala egina.
estandarizazioa, estandarrak harmonizatzea, auditoretza, baina sustapena, erabilera sustatzea. Sustatzea garraiolariek hau erabiltzea. Zer egin? Akordio kolektiboak, hitzarmenak, estatu mailan, ziurtatzeko enpresa horiek guztiek erabiliko dituztela azpiegiturak. Noski, ordaindu egin behar da, horrelako guneak erabiltzeko. Baina adibidez, diru itzulketa bat jasotzea. Edo nolabaiteko obariren bat, edo gehiago ordaintzen dutenek baldintza hobeak izatera, edo prezio hobeak, hitzarmen kolektibo bat ezarrita. Hau da, nolabait gune hauen erabilera sustatzea. Inbertsio publiko gehiago ere behar dira, estatukideen aldetik. Europar batasunak, Europako batzordeak, hemen hitz egin duzu, hainbat ekimen ez, baina gehiago ere egin daiteke. Ez naiz kalitateaz ari, baina kantitateari dagokionez, halako azpiegitura gehiago egun beharko lirateke. Seguruenik lehentasuna emango zaie hainbat proiekturi, ez bakarrik berriak eraikitzeari, baizik eta lehendi daudenak eguneratzeari, sarbideak hobetzeari, baina nonbaitetik hasi beharra dago, noski gero iritsiko gara. Bestera, hainbat estatukide daude, badutenak zirkulazio fluxu handia, eta batzuetan errepideak ere ez dira modernoak izaten, ez? Adibidez, Europako leku batzuetan ez dira Espainian bezala, orduan ez ezaguna ahaztu. Nolako diren gauzak azpiegituraz ari garenean, hor daude errepideak, hor daude atxeden hartzeko leku egokiak, ez legerian ezartakoa betetzen dutenak, eta gero lanbidea erakargarriago egin behar dugu, askoz ere erakargarriago, jende gaztea erakartzeko. Eta gian mentalitatea aldaketa horrekin, garraiolariak, gidariak, eroi gisa ikusiko banituzke. Europan aldiz, oso itxura txarra daukate, iduri txarra dugu. Estatukide gehienetan ez dugu lanbide ontzat, ez? Familiatik urrun, errepidean ordu asko, arriskutsua, beraz, az gaitezen garraiolarien irudia aldatzen. Ez, ziurtatzeko pertsona horiek arro sentituko direla, eroi sentituko direla, gizartearen aurrean eta ekonomiari dagokionez. Hoiek ziren egin nahi nituen gogoetak, baina seguru nire hemen kideak gehiago esango duela. Orain, Penaz Esporgeko zuzendari nagusiak hartuko du hitza, beraien ikuspegia oso interesgarria da, zentro integralei buruzko ikuspegia oso interesgarria da. Asko gustatu zaiten entzun dudana. Eta parrazaren nintzen, ez? Pensatuz bez dute zer gehiago esateko, oso onak dira nirela hemen kideak, dena esan dute. Eruditzen zait oso lerrokatuta daudela, oso ados gaudela gure iritziekin. Iraganean demandak egin behar izan ditugu, arazoak izan dira, eta atzera begiratzen badugu, ikusten dugu, borrokatu egin behar dugula parkinak, parkalekuak izateko, baina badugu hemen erronka garrantzitsu bat etorkizunari begira, premia guztiak entzun ditugu, konektibotasuna, jasangarritasuna, segurtasuna, batzordeak lan bikaina egin du, babes handia eman digu. Eta gainera funtsak gero eta handiagoak izan dira, 50 milioietik 60 milioira, eta horrengo datotzen urteetan ere handitzen joango dira, beraz hori positiboa da, egona da, horrek esan nahi du, gure agenda politikoak ambiziotsua dela eta urrun begiratzen duela. Gero merkatua. Mundu guztiak begiratzen du norabide berean, badakigu zer premia ditugun, zer behar duten enpresek, aseguru enpresek, garraio enpresek, guztiek dituzte premia berberak. Baina zer behar dugu guk behar dugu
bertan lan egiten duten pertsonak seguru sentitzea, eta horretarako praktikara eraman behar ditugu hainbat gauzak. Guztiok gara erantzule, guztiok egin behar dugu lan parkina horiek, aparkaleku horiek martxan jartzeko. Ez genitieke parkin deitu behar, hori desfasatuta dago, are gehiago dira, zerbitzu gune bat dira. Eta bereizgarriak izango dira, ematen dituen zerbitzuak ez da, autoelektrikoentzat, hidrogenoa, ditugu hainbat gai hor elkar lotu behar ditugunak parkin bakoitzean, maila logistikoan. Eta nire eskaera da hemendik, erantzule egin gaitezkela guztiok. Eta ez diezaiogula pelota beste bati pasa. Guztiok dugu hemen erantzukizuna, eta guztion esku dago gune hauen funtzionamendua, gauzak praktikara eramatea, elkarrekin lan egitea, irtenbideak aurkitzea, hori da aurrean dugun lana. Gauzak hor daude, merkatuan daude irtenbideak martxan jarri behar ditugu, eta onartu behar dugu business case bat sortu behar dugula, ez dago dena agintarien esku, horrela ez du funtzionatuko. Enpresa pribatuek ere badute zeresana inbertitu behar dute, eta noski errentagarritasuna izan behar da, itzulketa bat egon behar da, inbertitutakoa irabazteko. Beraz, iruditzen zait, mundu guztiak bere erantzukizuna onartzen duenean, eta martxan jartzen duena bere esku dagoena, orduan funtzionatuko duela, ez da bi egunetan gertatuko, baina guztion artean jun behar gara honetan pentsatzen, parkina eraikitzea ia gutxineenekoa da, ez 2 urtean egiten den gauza da. Baina beste 11 gauza daude egiteko horren atzean. Beste irtenbide batzuk bilatu behar ditugu garraiolarientzat, gidarientzat. Zer nahi dute gidariek? Jan, gauean nahiko lukete etxean familiarekin, janari goxo bat, ez da, baina ezin dute. Orduan, goazen beste irtenbide bat bilatzera, puntu batetik bestera, gidatu behar dute, eta hor batzuetan karga aldatzen duzu, gidariz aldatzen duzu, eta pentsatzen dute, orain non bilatuko ditugu falta zaizkigun 200.000 gidari horiek. Salgaien garraioa gero eta handiagoa da. Orain 200.000 gidari behar ditugu, hori orain, baina hemendik gutxira askoz ere gehiago beharko ditugu, ze badakigu salgaien garraioak gora egingo duela. Elementu horiek guztiak kontuan izan behar ditugu eta lan handia dugu egiteko aurretik. Bai, asko dugu egiteko. Hemen esan dugun bezala, lehen txanda honetan ikusi dugu premiaen diagnostikoa, premien eta erronken diagnostikoaren buruz adostasun handia dagoela, ahulguneak eta indarguneak guztiok partekatzen ditugu, ikusten ditugu, batez ere garraioen eta aparkalekuen sektorean. Europar Batasunak ikusi du 3 gako zeudela zentro hauek sektorearen premiei erantzuna emateko, ez? Eta haietako zutabe bat zen segurtasuna, beste gako bat ziren zerbitzuak, ez da bakarrik aparkaleku bat, hori esan duzuk ere, askoz ere gehiago da. Beraz, gidariek, garraiolariek, ona etortzen diren garraiolariek, izan dezatela zerbitzu duin bat, haien eskura, eta beren premiekin bat egingo duena, eta 3. hankatxo bat izango litzateke, auditoretza independentena, kanpo auditoretza ikuskaritza independenteak baliokotzeko zerbitzu horiek ematen dituzten estandarrak. Ez dakit horrekin ados zaudeten. Europar Batasunak esandako 3 gako horiekin ados zaudeten. Zuek ere beste printza batzuk edo aipatu dituzue. Niri biti gustatzen zait adibide bat jartzea, eta edabide horretatik garraiolarien sentimendua estraplatu dezakegu. Ni bidaian baldin banoa, nire giza ezaugarriak ditut, ze zerbitzu behar ditudan, nik hotel bat aukeratzen dudanean, gela jakin batekin. Etxeatik kanpon baldin banago, bileran egun osoan, eta gero 6etan 7etan amaitzen duzunean, gelditzen zaizun espazioa 5 bider 5 da, 25 metro karratu gehien
trenera jota eta hor egin behar duzulo. Egia esan, niri pertsonalki gogoa izaten dut, zapatak entzekoa, ez zait moketa gustatzen, parketa gehiago gustatzen zait. Beraz, hau gauza bera da. Gidaria jakin behar du zer aurkituko duen, zen izango den zerbitzu maila, zen izango den konfort maila, zer espero dezaken. Kontutan hartu ere segurtasuna ere parte dela. Hau da, ez duzula intromisiorik izango ez pertsonan, ez salgaian, ez da ere zure osasunean, eta jatekoan ere bai. Hau ere osasunaren epeluzeko baldintza bada erakargarria izan dadin, estandarrak beraz, lotuta egon behar dute zentro hauekin guztiekin. Eta ni leno, gustatu zait, erabiltzaile gisa deitzea garraiolari hau, ze erabiltzaileak definituko du eta kategorizatuko du zein den funtzionaltasuna, gero gizarteak oroar jakin dezan zer ezarri. Eta erabiltzaile hori fidelizatu egiten balin bada azkenean, eta etorri, leialdu egiten balin bada, eta etorri egiten balin bada, eta preskriptore berak, erabiltzailea, garraiolariak berak esaten badu, orduan arrakasta izango dugu diagnostiko jakin honetan. Ederki, nahi duzunean parte har dezakezu? Bai, nik uste dut, gainera ere zabalagoa dela. Izan behar du kontzeptu europar bat. Europa hainbat estatu kide ditu eta estatu bakoitzaren pentsamoldea, herrialdeare bakoitzaren pentsamoldea desberdina da, kontutan hartu behar da, garraiolari hori nondi datorren, Erresuma Batuatik, Errumaniatik, Poloniatik, eta gainera ulertu beharra dago pentsamolde hori nolakoa den. Eta ez gara bakarrik parkin batetaz ari, intermodalitateaz ere ari gara. Eta intermodalitate hau ere kontutan hartu behar dugu. Ikusi behar dugu pieza txiki bakoitzak non kokatzen den irudi zabalago baten barruan. Ze ez dugu oinarritu behar bakarrik pieza batean irudi txikian. Kontutan hartu behar dugu irudi handiagoa. Ez gara parkin batera ikitzen ari bakarrik. Hau da, ikusi behar dugu azpiegitura horrek nola kokatuko den azpiegituraren barruan. Ze azpiegitura hori balin badugu, baina ez balin bada sistema barruan sartzen, ez du funtsik. Ikuspegi globala izan behar da beraz, noski. Terminalak ditugu, aparkalekoak ditugu eta elementu ugari ditugu. Baina arazoa ez da bakarrik parkina, baizik eta kate asko zabalago batez ari gara. Eta kate guztia izan behar dugu kontuan. Gonbidatu behar ditugu beste eragile batzuk iritzia eman dezaten jakiteko zentzuk diren beren arazoak, ze gaik ekezkatzen dituen. Eta horregatik gure bezeroi entzun behar diegu, gure erabiltzailei ekosistema bat eraiki behar dugu beraz. Eta ekosistema batek bakarrik funtzionatuko du, kate osoa lotuta, konektatuta dagoenean. Kate begi bat ez balin badago konektatuta, orduan ez du funtzionatuko. Eta bi iruzkin egin nahi ditut nik ere nire aldetik. Ados nago perskak esan duenarekin. Baina nik uste du funtsezkoa dela ekosistema bat sortzeak. Hornikuntza kateko eragile guztiek beren rola bete behar dute. Beren ekarpena egin behar dute garraiolari ez ari gara, salgaien garraiolari ez, eta gidari ez, enpresei buruz eta zentro logistikoei buruz ari gara hitz egiten ere bai. Agintari publiko batek baimen bat ematen duena eraikuntza bat egiteko, behar bada, eskatu barko genuke erabiltzaileen iritzia eta baita ere sektore pribatuaren iritzia, ze noski beti ari gara sektore publikoaz ematen du, baina sektore pribatuak ere zerikusia handia du honekin guztiarekin. Eta portuei buruz ari bagara, edo bide azpiegiturez ari bagara, baimen eman behar duten pertsona arduradun guztiek arduratu beharko lukete ziur egoteko segurtasun irizpide guztiak bete direla, eta beste irizpide batzuk ere bai. Beste iruzkin bat azpiegitura adimendunari buruz.
puntu funtsezko batean gaude gaur egun. Hemendik aurrera azpiegitura horiek eta sistema hori erabat aldatuko da. Hemendik aurrera gidari batek ez du bakarrik bere kamioiaren volantea erabili beharko, ulertu beharko du gainera zein den mundu digitala. Ulertu beharko ditu beste hainbat gauza. Duela 10 urte fisikoki ezinezkoa zena gaur ez da bakarrik posiblea, baizik eta baita ere bada. Eta lehen, esan dugunean hainbat gauza egin behar genituela, erantzuna beti zen ezin dut egin nire kontroletik atdako, baina gaur egun teknologia digitalei esker gauza asko egin daitezke. Hau da, arazoak hauziak beteraz daitezke. Beraz, azpiegitura adimenduna behar ditugu, gidari adimenduna behar dugu, sistema adimendun bat behar dugu oro bat. Eta horrela bete egingo dira estatu eta Europar mailako arauak. Eta amaitzeko aipatu nahi nuke ingurumena. Ikusi dugu Green Deal berriarekin jarraitzen baldin badugu bide garraioarekin. Aurrera behar bada arriskuan jarriko ditugu Green Deal berri horren helburuak, beraz kontutan hartu behar dugu, behar bada erregai berriak sartu beharko ditugula. Gainera datu batzuk ere argitaratu berri dira, eta horrela diote 2021ean, kamioien 190%, kamioi zarren 190% dieselak ziren 0,5 dira elektrikoak, eta gainerakoek erregai alternatiboak erabiltzen dituzte, hidrogenoa, besteak beste. Beraz, errealistak izan behar dugu. Hau da, denak ados gaude, ingurumen helburuak bete egin behar direla, baina gainera errealistak izan behar dugu. Eta kontuan izan behar dugu errealitatea zein den, gidariak ez daitezen biktimak izan transizio ekologiko horretan. Berriki irakurri dut Kanadan eta Estatu Batuetan, hainbat tiroketa egon direla aparkaleku batzuetan. Hau da, ez dira aparkaleku seguruak ez da inondik inorare. Eta arazo asko dituzte elementu guztiak konektatzeko. Hemen uste dut Europan askoz hobeto ari garela, aurrerago gaudela, baina lan handia dugu oraindik egiteko. Eskerrik asko. Bai, nik uste dut erronka handietako bat hauxe dela parkin seguru eta zaindu hauek garatzerako orduan plangintza prozesua alegia. Eta baimen eskaria prozesu honetarako guztirako, eta esan den bezala kamioiak eta garraiolariak oso garrantzitsuak dira, eta denok dakigu hori. Eta oroar inork ez du parkin seguru bat izan nahi etxetikan gertu. Baina behar bada kezkatzen hauen arazo bat, behar bada gure ikuspegitik. Hau da, askotan, udaletxeek edo udalek baimen bat ematen dute plangintza bat egiteko industriagune batean, zentro logistiko bat beharrezkoa denean, garraio zentro bat behar denean. Baina udal horiek beraiek ez dute kontutan hartzen, aparkaleku gune bat behar dutela, eta gu enpresak isa nahi baldin bat dugu industria gune berri horretan operatzen hasi, lehiatu egin behar dugu terrenoak edo lurrak erosteko. Eta enpresa logistikoekin lehiatzen gara, eta biltegi guneekin askoz ere prezio altua gorraintzen dutenak, ze erretornoa beraientzat askoz ere hobea delako guretzat, baino gu bere aparkaleku seguru eta zaindu bajarren nahi dugun enpresaren aldetik, beraz pantalla horretan, borroka horretan, lurrak lortzeko borroka horretan, sekula ez dugu borroka hori irabazeko. Ze logistika eta garraio enpresek beti aurre hartuko digute. Zer egin behar dugu? Udalak animatu behar ditugu, kontutan ardezaten, gorde egin behar direla lurrak, lur saila gorde egin behar direla, horrelako instalazio bat egiteko, parkin, seguru eta zaindu bat jartzeko.
Ze Europako autobide batetik joaten garenean, industriagune asko ikusten ditugu, baina ia ez dago aparkaleku seguru eta zaindurik, eta hori Europa osoan gertatzen den arazo bada. Eta uste dut, hemen Europar Batasunak zerbait egin beharko lukeela, eta presioren bat eragin dezakela edo egin dezakela, bai estatukideen aldetik eta gero estatukideek ere presioa egin dezaketela udalen gainean. Hau da, beraiek bat direlako, baimen horiek ematen dituztenak. Hori izango litzateke funtsezko auzi bat, kontutan hartu beharrekoa eta landu beharrekoa, guretzat arazo bada, baina gu ez gara gaude bakarrik arazo honetan, ikuste dut arazo partekatu egiten dugula askok. Eta bigarrenez ere esan nahi nuke beste zerbait, lehen ere esan dena. Hau da, parkin bat kamioientzat operatzea ez da eragiketa estatiko bat. Beti egin behar dugu, aurrera bilakatu behar dugu, egokitu behar dugu. Erregai alternatiboei buruz ere pentsatu behar dugu ere, gasa, hidrogenoa, bateria elektrikoak ere zein diren, eta horrek badu bere kostua. Eta noski berreskuratu egin behar dugu gastatzen duguna gure operazioen bitartez. Beraz, horregatik badago muga bat egin dezakegun horretan, eta badago muga bat ere guk kobratu dezakegun prezio horren gainean. Eta inpaktuetako bat, jadanik ikusi duguna kalen, nik lan egiten dut, mugikortasun pakete horietako inpaktuetako bat izan da, handitu egin dela trailer kopurua duela zenbait urte, kamioiak iristen ziren aparkalekura, aparkatzen zuten, atseden hartzen zuten, eta irten egiten ziren besterik gabe. Orain, trailer truke gehiago dugu, eta horrek erronka bat, erronka bat da guretzat, gu baikara kudeaketa horren erantzulea, parkin seguruaren kudeatzaileak, eta hori gero eta ugariagoa izango da. Gero eta trailer truke gehiago egongo dira. Eta hori izango da mugikortasun paketearen ondorioetako bat, eta operatzaile kontutan hartu behar dute hori bere eragiketetan, batez ere ikuspegi tekniko batetik, ze iristen da garraiolari bat trailer batekin, gero beste garraiolari bat beste trailer batekin, eta hurrengo astean beste garraiolari bat dator lehen trailer horren bila, beraz hori dena elkartu egin behar da, eta lotu egin behar da, hori erronka bada eta zaila da, baina horregatik behar ditugu datuak eta informazioa, eta hori funtsezkoa da. Eskerrik asko, Maden jauna, niri gustatuko litzaidake gogo eta bat egitea administrazioarekin batera, eta galdera bat ere bai. Hau da, produktuaren balio erantsia, kaian, produkzioa bukatzen denean, konsumitzaileari begira zero da, eta hemen diseinua, teknologia eta zientzia egon da, eta baita ere baliokate osoa. Beraz, balio erantzi horren transmisio uala bakoitza kontsumitzen dugun arte hori da mugikortasunaren parte. Ez gara bakarrik garraioaz ari gara baita ere pertsonei buruz hitz egiten. Salgaiei buruz, hau da pertsonak ez ditugu garraiatzen joan baruten tokira beren jarduera profesionalak egiteko. Beraz, hemen dugun arazoa da ez dugula lan on bat egingo. Beraz, nire galdera da zenbat balio du, ze balio ematen diogu transmisio ual hori, produktuen balio erantzia kuestionagarria izateko moduan. Nik uste du zerbait gaizki egin dugula, eta ondo hasi ginen egiten. Eta guk eman dugun irudi txarra demonizatu egin dugu, kongestio arazoengatik, kutsaduragatik, eta azkenean nolabait geldiera ez egin dugu bakoitzaren lana gu garenean denok errepidaren erabiltzaileak ez dugu kamioiak, baina nahi ditugu produktuak gauzak salgaiak etxean ikusi, ze balio ematen diogu honi. Hemendikan aurrera gainerako guztia eraiki dezakegu, baina uste dut galdera ondo eginda dagoela. Hemen administrazioak ditugu aurrez aurre eta galdera hau egin dezakegu. Padrosa jaunak atza jarri du oso gai korapilatxuan. Nik uste dut arazoa arago doala, garraio sektoretik arago.
denoi dagokigu, 21. mendea hasi zen oso modu konbultsuan, eta gero beste krisi batzuk etorri dira, krisi klimatikoak eragiten duena gugan, eta hori da lehen aipatu dena. Hau da, beste mekanismo batzuk sor daitezke, eta horrek bateriak karga egokiagoak sor litzake oreka bat sortzeko kontsumoaren eta ingurumenaren zaintzaren artean, eta Brexitaren auzia ere dugu, horrek eragin zuzena izan zuen, eta oraindik ere badu bere eragin zuzena salgaien garraioen fluxuan, pandemiaren auzia ere hor dugu, eta zoritxarrez, eta lehen esan den bezala badugu faktore geopolitiko bat Errusiak egin duen inbasioa Ukrainan. Eta faktore horiek guztiak oso adierazgarriak dira. Eta bakoitzak bere ikuspegitik, baina eragin zuzena dutenak sektorean. Baldintza hoietan, komplikatuak diren hoietan, zailak diren hoietan, nola ikusten duzue etorkizuna zuen iritziz, naiz eta markatu duzuen bide bat, zuen iritziz zein izan daitezke lerro maisuak sektore hau benetan arnasa ardezan eta eraginkorra izan dadin, ere kalitate arloan, balio erantzian eta baita ere garraiolarien irudiaren duintze horretan. Eta oroar sektoreak funtziona dezan, modu egoki batean. Balin baduzue alderantzizko txanda egingo dugu. Iruditzen zait, lankidetza publiko-pribatu egokia beharrezkoa dela, elkarrekin lan egin behar dugu bi aldeetatik, zen merkatuak bakarrik ezin du egin, agintariek ere ikuspegi bat izan behar dute, eta enpresei lagundu behar diete, sistema guztiarekin, prebentzioarekin, eta horrek dakarren guztiarekin. Eta agintariek gainera badute beste bete behar bat, hau da, laguntzea. Europan gertatzen ari dena, badago irudi orokor bat, ez da, baina gero detaileari erreparatu behar digu udalerrien egoerari, eta ikusi behar da nola sortu eta eraiki daitekeen sistema hau. Konektibotasuna falta da mailen artean. Baimenak jasotzen direnean, ez udalerri batean eraikitzeko. Adibidez, fabrika bat eraikitzen denean, ikuspegi bat izan behar da, ez? Eta bakoitzak bereari begiratzen dio. Baina parkinetaz hitz egiten ari garenean, eta estandarrez hitz egiten ari gara, estatu kideak hasi dira galderak egiten. Eta hori da, auzia, hori da gaia. Begiratzen dute pixka bat eta esate dute zer dugu Espainian, ze aparkaleku, ze egitura ditugu Espainian, ze mailatan daude, beraz radarrean daude. Baina arazo hauek konpontzeko modu bakarra maila guztien arteko komunikazio egokia izatea da. Goitik bera eta betik gora eta kanpotik barrura, ezkerretik eskuinera, hau da, komunikazio ona eta komunikazio integral ona dugunean bakarrikan funtzionatuko dugu. Helburua ez da bakarrik esatea zer behar dudan, baizik eta entzutea berzeek zer behar duten, eta orduan bakarrikan egingo dugu aurrera eta planteatuko ditugu irtenbide egokiak. Ez da 3 edo 4 urteko kontua, ibelbide luzea dugu aurretik. Hori argi dago. Aldatzea, aldaketa beti da zaila, eta hornikuntza kateak oso itxura desberdina izango du hemendik 5 urtera. Pandemiarekin argi ikusi dugu, dena bizkortu da asko. Eta oraingoz geldi ezina da, gauza gero eta azkarraga doa, erritmo oso, abiadura oso handian, eta kontuatzen gara, zein azkar aldatzen diren gauzak egun batetik bestera, ez da, lehen konektibotasuna etzen alako gai garrantzitsua, baina gaur egun premiak hortxe daude, oso agerikoak dira. Eta maila guztien arteko komunikazioa ezinbestekoa da, funtsezkoa da.
orain badakigu lehenago edo beranduago ibilgailuak, automobileak, kamioiak, erabat automatizatuak izango direla. Nik badakit nire semeak nire adina duenean, agindu bat emango diola bere autoari eta Bruselatik Erromara eramango duela autoak, zuzenean, edo Donostiara, baina hori gertatu baino lehen badira tartean beste urrats batzuk eta oraindik gizakiak garrantzitsuak gara eta gizakiok beharrak, premiak ditugu eta horietako bat, aparkaleku seguruak dira. Eta gero ospitaleak inork ez du horretan pentsatzen. Baina hiri batean, ospitale bat baduzu oso ondo, baina ez baduzu arazo bat duzu, beraz ondo pentsatu behar ditugu gauzak eta ikusi behar dugu ondo pentsatu behar ditugu parkinak, aparkalekua funtsezkoak dira, ekonomiarentzat eta gizartearentzat. Helburua da ulertzea nola egin gidariek aurre egin ahal izatea egoera zail bati. Ez dakigu nolakoak izango diren datozen urteak hemen Europan, baina iruditzen zait egongo direla aukerak beste eragile batzuk inplikatzeko, aseguru agentziak adibidez, ziurtatzeko, pizgarriak egongo direla, nolabait, tarifa bereziak, garraio enpresentzat, ezta? Edo garraiolariak aparkaleku seguru zaintzapeko batean atxeden hartu arazten dituzen enpresentzat, hobariak egongo direla nolabait. Iruditzen zait aurrera egiteko arloetako bat, aurrera egin alduen arloetako bat, eta azkar gainera dala, hori, komunikazioa hobetzea, tartean diren eragile desberdinen artean. Hitz egin dugu lehen hitzaldiren batean. 2024-2025 urtea, zibilgailu elektriko ez, guretzat, kamioi gidarientzako aparkalekuen eragile bezala, ikusi behar dugu, jakin behar dugu ze azpi egitura dugun, eta horre inflexio puntu bat izango da. Hortik aurrera, jakingo dugu, zer dugun eskuartean. Esporgek komunikazio bea izan nahi du kamioi gidariekin, saiatzen ari gara ulertzen zer beharko duten gidariek etorkizunean, zer behar duten fabrikek, horraz daiteke eragile desberdinen arteko interkomunikazioa, funtsezko elementua da, eta gainera ikusi dugu LNG-rekin lehen bageneukan arrautzaren eta olioaren egoera hori, ezta? Ikusi dugu gas natural likidoa, gas natural likidoa garraiatzen duten kamioiek badituzte arazoak. Orduan koordinatuta lan egin behar dugu. Kamioi elektrikoak fabrikatzen dira, baina karga puntuak behar ditugu, kargatu alizateko, ornitu alizateko, hori erronka bikaina, aitzela da. Eta hasierako fase honetan, transizioan gara, gasolinatik autoelektrikora pasa behar dugu, eta hori dana, pasa behar dugu. Baina interesdun guztiek dute zer esana hor. A puntutik B punturako ibilbide horretan dauden interesdun guztiek. Egin dudan galdera lotuta zegoen iruditeria orokorrean Errusiaren inbasioak duen irudi negatibo horrekin, ez? Eta zer erronka ekarri dizkigun? Historikoki grafikoari begiratzea besterik ez dugu. 10 urteko epe bati erreparatuta, panorama txarra da, ezkorra da, baina 150 urteko kurbari erreparatuta ikusiko dugu gorantz egiten duela. Beraz, ze ikuspegi dugu etorkizunari buruz. Positiboa. Zergatik positiboa? Gauza asko mugituko direlako, gizarteak hobetu egin behar duelako, aurrera bideari ez diogulako uko egingo inoiz,
Eta naiz eta inflexio puntu asko izan, seguru naiz erronkei helduko diegula eta efizientzia handiagoz gainera. Beraz, garraioa hor egongo da, existituko du. Malguak izan beharko gara, azpiegiturei dagokienez, ikusi behar dugu nola egokituko garen. Erronka hoiei aurre egin ahal izateko, noski gure abia puntuan badan nola baiteko adostasuna, ez? Badakigu zen nolakoa izan behar duten azpiegitura horiek eta ze helburu bete behar dituzten, baina hemendik 10 urtera ezingo genuke berriz ere hemen eserita egon. Eta diaspora batean aurkitu, ez? Ezingo genuke bakoitza ona etorri eta esan bakoitza azpiegitura desberdin bat duela. Guk nahi duguna da hauskorrak izan, hau da, malguak izan, baina batera egon, bateratuta, elkartasunean, guztiok eroso senti gaitezen erabiltzailea, gizartea, ez dezagun, ez gaitezen joan merkatuak eskatzen diguna baino haratago, ze ikusi dugu dumping sozialarekin noraino iritsi garen, ezin digu kostuak merketu, kostala kosta, baina malgoak izan behar dugu, baina efizientziaren alde, digitalizazioa, transizio energetikoa, ibilgailu energetikoa, deskarbonizazioa, ingurumenaren hobekuntza, eta batez ere katearen alderdi honen irudia hobetzea, ze hori ez badugu egiten, hemen egongo gara, hemendik 10 urtera, hemen eserita, esanez, plangintzak ez dituela xurgatzen horrelako azpiegiturak. Guk erabiltzen dugun metro kuadroa, edo ematen digun itzulkina, ekonomikoa da, eta gizarte balio bat eman beharko liguke. Beraz, estandarizazio eta harmonizazio adibide bat eredu izan beharko ginateke. Eta ezarri zenbat metro kuadro bideratu beharko lirateke aparkalekuetarako industrialdekin alderatuta, ezta? Eta hori Europar Batasunarekin dago lotuta. Konturatzen bazarete, legide hau askotan udalerrien mende dago. Beste koska bat igotzen badugu, udalerri batetik pasako gara eskualde maila batera, gero beste koska batigo eta eskualdeak edo regiak legozke, eta gero estatuak, eta gero Europar Batasuneko estatuak. Beraz, esparru komun bat egon beharko litzateke eta ratio bat ezarri beharko genuke metro kuadro logistiko aparkalekoen ikuspegitik, industrialdeen metro kuadroarekin lotuta. Ez gara ados jartzen, 10 urte barru hementxe egongo gara berriz ere eztabaidan eta bakoitzak bere kasuaz hitz egingo du eta biziraupenaz nola hobetu edo errentagarritasun handiago atera diegun gure negozioei. Amaitzen joan behar dugu eta amaitzeko publikoaren parte hartze txiki bat edo bi besterik ez ditugun hartuko, galdera bat edo bi eta aldela laburrak, norbaitek izlarietako bati galderaren bat egin nahi badio, izan daila laburra. Seguru galdera asko dituzuela buruan, Rafael Ruiz jaunak badu galdera bat. Y con esto ya iríamos. Eta honekin amaitu egingo genuke, amaitu emango genuke mahai inguru hau. Zorionak guztioi, oso ideia zehatzak, aurkeztu dituzue, ideia bikainak, balio handikoak. Padrosa jauna garatzen ari denaren hildotik, hau da, ingurumenean, gizartean, gobernantzan izan ditzaken inpaktuei dagokienez. Bai, gerturatu mikrofonoa. Zorionak proiektuari duela 2 edo 3 urte ere harritu gintuen, ez? Zentro hau sortzen hasi zenean. Galdera hauxe da.
Meiden jaunak, Padrosa jaunak, guztiek azaldu dute. Horrelako zentroek garraioko ateraentzat dituen onurez gain, ze beste onura aurkeztu diezazkiokegu alkateei edo beste agintariei, ze onura anima daitezen, ez da? Horrelako zentroak sustatzera, bultzatzera. Well, I think one of the nire ustez gai nagusietako bat, hau da, gure alde dugun argudioetako bat, ez? Horrelako aparkaleku seguruak jartzeko, bat egin behar duzu. Hor daude berdeguneak, dago bideragarritasuna, dago 100% aprobetxamendua udalerriarentzat, lur pribatu ezari gara, ez da? Eta gero badago beste alderdi bat, beste gai bat, ez dena oso ondo tratatzen, eta da ekipamenduak, ez? Badira lagapen espezifikoak. Eta lursail batzuk ekipamenduetarako izaten dira, eta ez dira erabilera pribatuetara bideratu. Nik uste zerbitzu publiko bat gara, ez da? Iruditzen zait hori delagakoa. Hau da, esan behar diogu alkateari. Hau ez alda zerbitzu publiko bat? Ez altzaude muga zaraindiko edo muga dagoen industrialde batean? Ez dago hemen jarri daiteke hiltegi bat, udal hiltegi bat, baino ezin da jarri kamioientzako aparkaleku bat, ez da? Hori esan diezaiokegu. Ditugun metro kuadro hauen aprobetxamendua batez besteko 15% ingurukoa da, estatu osoan. Baina beste industrialde batzuei erreparatzen badiegu, la verdad es que hay una infrautilización que normalean erabilera txikiagoa egiten da. Eta beraz, askotan ez da aintzat hartzen egoera hori. Beraz, haratago ikusteko gai izan behar dugu, eta konturatu behar gara, nodo logistiko bilakatu gaitezela, hau da, gurutz, salgai eta pertsonen gurutze, bide gurutze batean, edo, eta nik uste dut horrek argi usten duela, gauzak ondo eginda, horrek onurak ekarriko dizkiola komunitateari, ez? Baina gauzak ondo eginda. Beraz hori da nire mezua, zuek zuen lanean eragina duzu, ez? Zuen irizpenak ematean eta eskaintzak egitean. Beraz, lagunduko dizutzuk ni laguntzeko. Mezu hauekin, laguntza mezu hauekin, laguntzeko, ideia guztiez gain, adibidez, pizgarriak, onurak, ze alderdi ekonomikoa ere, tira, ez diogu batzutan ez diogu erreparatzen, ez? Baina, animatuko nahi zaituzteet, erreglamendu berrian, badira berritasun batzuk, berritasun garrantzitsu batzuk, laguntzeko gaitasunari dagokionez, eta lotuta daude, hainbat bete beharrekin, 100 kilometrotik behin parkin bat jartzea, korridoreetan, baina bada beste berritasun bat, oso zaila izan dena, Europa mailan ezartzea, eta dira hiri nodoak. Europa zaraindiko sareak beti amaitzen dira ezerezean, amaieran etzen, korridoren bukaeran etzegoen inoiz hiri bat. Eta hiri horiek ez zuten, bazeuden hiriak, baina ez zuten inolako onurarik obaririk jasatzen. Orain bai, naiz eta oso konplexua izan,
hainbat alkate ari badira pentsatzen industrialde bat beste zeo zertan bihurtzea, ez da? Nire udaletxean, etengabe, nire udalean hori gertatzen da etengabe. Orduan, nire ideia da, adibidez, aberastea azken milako harremanaren bidez. Más todo lo que es la logística. Logistika, azken milako logistika asko azeleratu da, azken urteetan, eta koronavirusaren ondorioz gehiago. Gero datuen alderdia ere, oso garrantzitsua ere ditu zait, datuak dira etorkizuneko urrea, beraz, horrelako hub batek, mugikortasun handia, malgutasun handiagoa baldin badu, esperientzia pribatutik elikatzen bada. Bruselasen pasazitzaigun Marco Polorekin, Marco Polo zen proiektu bat administrariek, legelariek sortutakoa, eta konturatu ginen guk proposaturikoak ez zuela arrakasta handirik. Bakarrik Italian eta Espainian hor formula bat aurkitu zutelako, eta sektore pribatuak eman zigun hor gakoa esateko nola funtzionatu behar zuen Marco Polok, zer lege gisa, naiz eta aholkulariak izan, eta hori dena, beti falta izaten zaigu egiazko esperientzia, hau da, pribatuaren esperientzia, hor zamalanak egiten ari denarena. Kasu honetan, funtsezkoa da horrelako aparkalekuek malgutasuna izatea ez, sortzaileen malgutasuna, kudeatzaileen malgutasuna, egunerokotasuna ezagutzen duten hoiena, eta bestetik datuak kudeatzeko gaitasuna. Ze horrelako leku batek duen fluxua mugatik hain hurbil, baina baita ere hirigunetatik hain hurbil, halako dentsitate handiarekin. Ez, Gipuzkoaren kasua hala da, dentsitate handia dago, fluxuena, trukeena. Beraz, hemendik datu oso aberasgarriak lortu ditzakegu lana hobetzeko. Iruditzen zait, luxu bat dela, altxor bat dela, eta etekin handia atera dakiokeela, eta edozen alkatek, edo diputatuk, pozik hartu beharko luke horrelako ekimen bat. Batzuetan administrazioak ez dira ondo konpontzen sektore pribatuarekin, eta elkarri oso dardo asko botatzen dizkiogu. Baina izan behar dugu gaitasuna elkarrekin lan egiteko Europa mailatik hasi eta foru mailara. Eta lankidetza hori erronka bada, baino zoragarria da. Nik nire esku dagoen guztia jarriko dut eta asko ikasi dut hemen. Eskerrik asko, hemen utzi behar dugu, sentitzen dut, baldin baduzue galderarik baina pertsonalki egin beharko duzue, denbora agortu egin dugu, besterik gabe eskerrak eman nahi dizkiet bihotz-bihotzez 4 hizlariei, mahai kide hauei, azterketa bikaina, analisi bikaina egin dute, lan ildoak ezarri dituzte etorkizunerako, eta iruditzen zait, alderdi arrakastaren gakoak ere aipatu dituztela. Eta gainera, elkarri laguntzea lortu dugu, denok borondate honetik, eta seguru naiz, honek bigarren zati bat, edo hainbat zati gehiago izango dituela, eta bere fruituak emango dituela etorkizunean. Beti ere, urrats egokiak ematen baditugu. Aldetik, berriz ere eskerrak eman dizkizuegu, Gipuzkoako Foru Aldundiaren izenean eta bere soziedade publikoa den bidegiren izenean, ekitaldi honen antolatzaile denaren izenean, eskerrik asko gaur hona etortzeagatik, eta etorkizunean ere elkarren berri izan dezagula eta bideo paroa egin dezagula denok. Eskerrik asko eta aurren arte. Aio.